Egunon guztioi, ongi etorriak orain bai Jokoteknikako laugarren edizio honetara. Hasi baino lehen antolatzaileok eskerrak eman nahi dizkiogu, Gamerontzi elkarteak eskerrak eman nahi dizkio Azkue Fundazioari eta Bizkaiako Foru Aldundiko Kultura eta Euskara Sailei, berai esker urte bat berriro hemen gaudelako. Eta beno, pasaden urtean bezala ba Jokoteknia etxetik jarraitzen ari zarete, YouTube eta Twitch bitartez, eta, bueno, agurtu nahi ditugu, pantailaren beste aldean zaudeten guztioi. Eta gaur gutxi batzuk bildu gara hemen Bilboko Euskararen etxean, antolatzaileak, hizlari gonbidatuetako bat, eta mai inguruko parte hartzaileak ere, eta, bueno, edukiekin hasi baino lehen, ba, Jordana akasuz hori hitza eman nahi diot, Azkue Fundazioko zuzendaria dena. Eskerrik asko, Maitane, labur-labur, ongi etorri eman nahi dizuet Euskararen etxera. Batzuei hemen bertan, beste batzuei pantailaren beste aldean. Gaur hemen gaude, bideojokoen inguruan Euskaraz hitz egiteko. Aurten urtean begirada kanpoan jarri dugu, beste esperientzia batzuk eta beste errealitate batzuk ezagutzeko aukera izango dugu. Ziur gaude guztioitatik ikasiko dugula eta baita ere beti ikasleen edo bideojoko gintzan arituko diren ikasleen hitza entzun nahi izaten dugunez, aurten ere hori izateko aukera egongo da. Bai Tartanga, bai Digipen eta bai Arrobia ikastetxetako ikasleekin, eta hor aukiko dugu aukera etorkizunari begirada bat egiteko. Ez naiz luzatuko, uste dut nire ondoren etorriko direnak askozaz ere eduki interesgarriagoa eskainiko dutela. Oso pozik gaude eta oso harro gaude proiektu honek daraman ibilbidearekin, la urte dagoeneko, ziur hainbat aukera egongo dela hemendik aurrera ere elkartzeko, komunitatea eraikitzeko eta sendotzeko, eta besterik ez, Maitane, hasiko gara? Bai, hasiko gara, eskerrik asko Jordana. Esan bezala, kanpora begiratuko dugu eta Euskal Herriko ahotsak ekartzeaz gain ere Galizia, Katalunia, Gales, Irlanda eta Bretainiako ordezkariak izango ditugu gaur. Lau hitzaldi nagusi eskainiko ditugu, baina ere bi ekarpen motz ere izango ditugu. Izan ere, oso gai interesgarriak ziren guztiak eta saia izan dugu aukeraketa bat egitea. Horregatik, oreka bat lortu nahi izan dugu eta ahal dugun ahots guztiei tokia eman ez da. Esan bezala, YouTube eta Twitchetik ari zarete jarraitzen, eta itzaldi bakoitzaren ostean, konektatuko dugu gure hizlariekin, eta bertan aukera izango duzue galderak egiteko. Beraz, txataren bitartez, bidali galderak, eta nire kide batek menadi egongo da, eta esango dizkigu galderak. Eta hemen zaudetenok ere, galderaren bat baduzue, askatasunarekin plazaratu zuen kezkak eta galderak. Eta, oso pozik gaude ere, pasaden hiru urteetako hitzaldiak batzen dituen liburua prest dugula argitaratzeko, eta oso laster jakingo duzue honen berri, eta adieraziko dizuegu nola eskuratu, bai bertsio digitala edo eta paperezkoa, argitaratuko diren gutxi batzuk oso esklusiboa, ez da. Beraz, prez gaude bideojokoei buruz aritzeko eta Jokoteknikako 2021 edizioari hasiera emateko. Gure lehenengo hizlaria Luz Castro Penada eta Galiziako bideojoko sektoreari buruz hitz egingo digu. Luz Castro informatikan doktorea da eta ikusentzunezko komunikazioa eta sormen digitala, animazioa eta bideojokoak graduetan irakaslea. Galiziako bideojoko sektorea babesteko lan egiten du, bideosogos.gal elkartaren bitartez. Eta bera ere, bideojoko garatzailea da eta galegoz egindako bideojokoen sortzaileen artean aitzindaria. Beraz, guazen Luz Castro entzutera. Buen día, egunon, soy Luz Castro, fundadora y miembro de la directiva de videojoco.gal,
que es la Asociación Gallega de Profesionales y de Empresas de Videojuegos y Contenidos Interactivos. Estoy muy contenta de, bueno, no de estar con vosotros, pero bueno, por lo menos de participar. Y bueno, os voy a hablar de la industria del videojuego en Galicia, ¿no? Que es lo que me han pedido que os cuente. Y claro, la primera pregunta es, bueno, ¿podemos decir que existe una industria del videojuego en Galicia, ¿no? El término industria ya es complejo de por sí si lo aplicamos a ámbitos culturales como el de los videojuegos. Pero bueno, si nos ceñimos a la definición de la Real Academia como un negocio, actividad económica, bueno, pues vamos a ver si podemos pensar en una industria del videojuego en Galicia, ¿no? Un tema más difícil de concretar es esta cantidad de negocio, el importe mínimo de esa actividad económica para poder considerar que existe una industria, ¿no? Y yo creo que ahí estamos. Y ya que no hemos encontrado una definición de este umbral, lo que vamos a hacer es una recopilación histórica del desarrollo de videojuegos en Galicia desde sus inicios. Y aquí no voy a incluir solamente empresas, sino también asociaciones y otras entidades relacionadas. La formación que tenemos disponible, eventos, etcétera, con el objetivo de poder daros una visión lo más amplia y completa posible, con la esperanza de que esto pues, nos permita confirmar si existe o no tal industria. Y vamos a empezar por el principio. El primer videojuego desarrollado en Galicia fue Bicho, este que estamos viendo, lanzado en 1997 por Filloa Records. Era una filial de la empresa Digra Films que durante 10 años se dedicó al desarrollo de todo tipo de productos multimedia. Y Bicho era un CD-ROM creativo de simulación sobre la vida de un coleóptero casero. Y no es hasta el año 2000, este decimos que era el 97, y no es hasta el año 2000 cuando aparece el primer videojuego en gallego, que es O Misterio de las Sete Pezas, de Machine Software, empresa de la que soy socia fundadora, y fue un proyecto que desarrollamos para el Ayuntamiento de Santiago de Compostela. Se trata de una aventura gráfica con un objetivo de concienciación sobre la importancia del propio idioma y las consecuencias de perder nuestras raíces. Este título, además de ser el primero en gallego, ha sido un proyecto pionero en la utilización de los videojuegos como herramienta educativa. Podemos decir que ha sido un precursor de lo que hoy conocemos como juegos aplicados o serious games o juegos persuasivos. Y gracias al éxito de la propuesta, pues nuestra empresa fue creando durante los últimos 20 años más de 30 títulos para distintos organismos públicos y privados. Aquí podemos ver otros ejemplos y en los que quiero destacar la colaboración con la Fundación El Ullar, de la que surgieron títulos como estos, ¿no? Como Guipúzcoa Azulescu, que es uno de mis favoritos, o Zozoroa, para nosotros Zoo Loco, un juego infantil publicado en euskera por El Ullar y en castellano y gallego por Imaxin Software, financiado por la Xunta de Galicia y la Agencia Gallega de Industrias Culturales. Este título se compone de una colección de juegos educativos digitales para que niñas y niños de 2 a 5 años se acostumbren al uso de tecnología en su idioma materno. Y así, bueno, pues el desarrollo de videojuegos en Galicia crece lentamente a principios de este siglo, hasta que en 2011 aparece Arca, la aventura gráfica de Gato Salvaje, ahora Gato Studio, que es hoy en día nuestra empresa referente. En 2012 se publican 6 títulos, 4 de ellos de Ashusere Games, empresa que estuvo en activo únicamente 3 años. Y es a partir de 2015 cuando se inicia ya como un tímido despegue del sector y surgen nuevos estudios de desarrollo como Mega Labs, Baroque DK, Andanza Apps, Cogumelo Games o Fosfatina Ediciones. Entre todos estos voy a destacar algunos de los títulos que creo que merecen una mención especial.
como pueden ser climántica, ¿no? Climántica es un simulador estratégico diseñado para formar y sensibilizar sobre cambio climático, sus evidencias y efectos, orientado al currículo de tercer ciclo de educación primaria y primer ciclo de ESO. El objetivo del juego es la creación y gestión de un territorio sostenible, donde será necesario planificar y ordenar acciones y recursos a través de la toma de decisiones en aspectos tan importantes como el urbanismo, la energía, la contaminación, la gestión del agua, etc. Fue desarrollado también por Imagine Software para el proyecto de educación medioambiental climática de la Dirección General de Sostenibilidad de Paisaje, en colaboración con la Consellería de Educación y Ordenación Universitaria, en el marco del proyecto europeo Climatlantic. Con versiones en gallego, castellano e inglés, fue lanzado en 2009 y utilizado hasta finales de 2020, fecha en la que la desaparición de Adobe Flash pues ha dejado inaccesible el juego. Este ha sido el mayor proyecto de Serious Game desarrollado en la comunidad y también el que ha tenido una mayor difusión, una vida más larga, y se ha presentado en ferias y congresos científicos, siendo objeto de estudio y de análisis académico. Otro de los proyectos que quiero destacar es El Conde Lucanor, el primer título del estudio Baroque Decay, lanzado para PC en 2016, y primer videojuego de una empresa gallega que está presente en las principales consolas de mercado. Este estudio tiene un estilo muy definido y muy característico, además de que la parte gráfica está diseñada en pixel art, mezclan de forma muy original el misterio, el terror y la comedia, cuidando mucho la narrativa de las historias. Siguen esta trayectoria y su segundo título, Yuppie Psycho, fue lanzado en 2019 y os lo recomiendo porque es muy, muy divertido. Otro de los títulos que quiero destacar de la escena gallega es Microbian, que es un juego de plataformas semiprocedimental para dispositivos iOS y Android. Es un runner adictivo, un juego en el que un microbio huye de un mundo orgánico y hostil, y bueno, tiene un control sencillo y bastante original, y mantiene el equilibrio entre un juego artístico con un arte gráfico muy original, la parte sonora también, bueno, está muy cuidada, y un juego de plataformas, ¿no? Entonces mantiene ahí ese equilibrio, y es obra del ilustrador, dibujante de cómics y cineasta gallego Alberto Vázquez. Y por supuesto os tengo que hablar de Wildlanders, que es el nuevo proyecto de Gato Studio, que se lanza el 16 de este mes y que cuenta con un presupuesto de 2 millones de euros. Ahora ya está disponible en acceso anticipado en Steam y, como decía, el 16 de noviembre pues ya se lanza su versión completa. Es un RPG basado en leyendas gallegas y en la mitología celta. Fue presentado en la Gamescom de 2019 y considerado uno de los proyectos más atractivos del panorama internacional de estos momentos. El proyecto inició su recorrido en Kickstarter, donde consiguió $170,000, la meta eran 150,000, de más de 3,000 patrocinadores. Y esperamos que tenga un tremendo éxito. Y el último de los proyectos que os quiero comentar es Ti Primeiro, o You First, en la versión internacional, que es una novela visual interactiva producida por Melco Cinema con desarrollo de Machine Software, que introduce un nuevo concepto visual inédito en España, que es la mezcla de audiovisual, literatura y videojuego. Está realizada en imagen real y disponible desde agosto de este mismo año para dispositivos iOS y Android en 6 idiomas: gallego, español, inglés, francés, italiano y portugués de Brasil. Y bueno, esto era para que vierais un poco, ¿no?, pues diferentes tipos de proyectos que se han desarrollado. Si nos vamos a los datos, ¿no?, de la industria, en el libro blanco del desarrollo español de videojuegos en la edición de Galicia, publicado en 2019, se indica que nuestra industria de desarrollo y producción de videojuegos está constituida por 11 empresas y 13 estudios con proyectos en desarrollo a la espera de constituirse
como una entidad legal. En conjunto, la facturación de 2018, que es la última de la que tenemos datos, fue de 1,9 millones de euros y dio empleo a 80 profesionales de forma directa. Galicia es sede de empresas con dilatada experiencia como Gato Studio, Imagine Software, de las que ya hablamos, Ficción Producciones o Polygon Studios, ¿no? Más recientemente, en nuestra comunidad se ha constituido una decena de pequeños estudios independientes, entre los cuales destacan Baroque Decay, Madruga Works, Trintangle y Digital Monster Collective. De estos 24 estudios que desarrollan videojuegos en Galicia, 15 se ubican en la provincia de Coruña, 5 en Pontevedra, 3 en Ourense y tan solo tenemos un estudio en la provincia de Lugo, ¿no? Ahí podemos ver en la imagen el porcentaje. De las 11 empresas constituidas en Galicia, 4 tienen una antigüedad de más de 10 años y únicamente se han creado 5 empresas en los últimos 5 años. Todas ellas son pymes y la mayoría son micropymes. 8 empresas emplean a menos de 10 personas y ninguna supera los 2 millones de euros de facturación. La industria en Galicia está compuesta principalmente por profesionales jóvenes, el 37% tiene menos de 30 años y solamente el 10% tiene más de 45 años. Además, el 70% de los profesionales tiene formación universitaria. Las empresas emplean sobre todo a profesionales con dilatada experiencia en la industria. El 49% llevan este sector entre 3 y 10 años y solamente el 28% tiene menos de 3 años de experiencia. Y en cuanto a la presencia de las mujeres en la industria, Galicia está un poco por encima de la media nacional, con un 20% de mujeres empleadas de forma directa o que son miembros de los estudios. En el total del Estado, el porcentaje de mujeres representamos solo el 16% del empleo. En cualquier caso, son cifras muy, muy bajas. Y el 100% del capital de las empresas gallegas de desarrollo de videojuegos proviene de sus fundadores. La financiación de los estudios viene sobre todo de medios de los socios y de la autofinanciación. De hecho, la captación de financiación privada externa es su principal reto. Las necesidades de financiación de las empresas gallegas de videojuegos se encuentran principalmente en un tramo que va entre los 300 y los 600 mil euros y los estudios necesitan esta financiación sobre todo para poner en marcha el propio estudio y para desarrollar proyectos. En cuanto a formación, contamos con un grado oficial en creación digital, animación y videojuegos de la Universidad de A Coruña y un máster en diseño, desarrollo y comercialización de videojuegos, un máster que ahora mismo coordino yo, también de la Universidad de A Coruña y localizado en Ferrol. También tenemos un título propio de especialista en traducción para la industria del videojuego de la Universidad de Vigo, además de diversos títulos de formación profesional y ciclos formativos que imparten enseñanzas en materias vinculadas a los videojuegos. Nuestro sector se reúne en asociaciones y eventos anuales y entre las asociaciones, aparte de videojuego.gal, ¿no? de la que ya os he hablado, pues está la Fundación Museo de Videojuego de Galicia, que es una entidad sin ánimo de lucro cuyo objetivo es presentar el videojuego a la ciudadanía de forma transversal, con el rigor y el respeto que merece, como una herramienta educativa y, en definitiva, como un bien cultural que forma parte de la sociedad y evoluciona con ella al igual que lo hace la literatura, el cine o la música. La Fundación cuenta con un museo que está localizado en Cangas do Morrazo. Y después tenemos otras pequeñas asociaciones, entre las que podemos tener a MOLAB, que es la Asociación de Estudiantes de Comunicación Audiovisual e Informática de la Universidad de A Coruña, que comparten interés en los videojuegos,
o Retrogalaicos, que es una asociación cultural centrada en el ocio electrónico retro, o equipos y asociaciones más centrados en el ámbito de eSports. Tenemos diferentes tipos de eventos. Por ejemplo, cada año desde 2001 se celebra en Galicia el Congreso Internacional de Animación, Efectos Visuales y Nuevos Media, Mundos Digitales, en el que se dan cita a muchos de los principales profesionales de la industria de los contenidos digitales. Y tenemos también otros eventos como Faneca Gaming, que está más orientada a eSports, o las jornadas que hacen los desarrolladores de gallegos, que son las jornadas de GGDevs, de Galician Game Developers, que se reúnen cada cierto tiempo para hablar del desarrollo de videojuegos y tomarse unas cervezas, ¿no? Que también está muy bien. Desde hace 3 años también tenemos unas jornadas muy interesantes de videojuego y literatura y esta mirada transversal, ¿no? y los puntos de unión que puede haber entre los videojuegos y la literatura, que son unas jornadas que además se realizan en el Museo de Arte Contemporánea Marco de Vigo. Podéis encontrar online las charlas y os animo porque son muy interesantes. Igual que también son muy interesantes las jornadas que organizamos desde la Facultad de Ciencias de la Comunicación sobre mujeres en videojuegos, que son charlas de profesionales que nos hablan de su trabajo y del desarrollo en este medio y, bueno, pues son todas mujeres, ¿no? Y también se están celebrando en este momento, las de este año, y también las podéis encontrar en YouTube. Y en cuanto a medios de comunicación, en 2018 nace la revista Morcego, un proyecto periodístico digital en gallego que cuenta también con un podcast asociado, que es A Gruta de Izamaluque. Y después también está De Vuego, que es el medio de comunicación creado por el gallego Jova Turnes, que se centra en la industria española y que contiene, como ya sabréis, la mayor base de datos del sector. Y este año han lanzado devuego.gal, con los datos de la industria en Galicia. Además, en los últimos años se han realizado gran cantidad de game jams, entre las que podemos destacar, tanto por su participación como por su repercusión mediática, Meninas Game Jam, organizado desde el Máster en Diseño, Desarrollo y Comercialización de Videojuegos de la Universidad de A Coruña, en colaboración con videojuego.gal, que fue finalista entre a lo mejor Game Jam, entre otras, de los premios de juego de 2020. La Game Maker Jam ha sido una actividad englobada dentro de la Maker Faire Galicia, que ha incluido los videojuegos en las últimas 2 ediciones de la feria, con un protagonismo que ha ido creciendo y que esperamos que siga así. O Afonso X y Galicia, una Game Jam organizada por el Consejo de Cultura Galega en colaboración con videojuego.gal para promocionar la exposición del mismo nombre y difundir el legado cultural de Afonso X. O las jornadas integradas dentro de la... Perdón, la Game Jam integrada dentro de las jornadas de videojuego literatura con temática relativa a la obra de Carlos Casares, Ógalo de Antioquía, y la comarca de Sincio de Línea. Y para mí resulta significativo que 2 de estas 4 Game Jams, que fueron las más destacadas, tengan una temática cultural y literaria. Y como ya decíamos, esta temática cuenta también con su propia cita, ¿no? Y donde también colabora el Museo de Videojuego de Galicia, que además colabora también con O Salón, que es el Salón del Libro Infantil y Juvenil de Pontevedra, donde, bueno, pues se monta una exposición de videojuegos y talleres relacionado con la temática de la feria. Entonces, bueno, yo creo que en Galicia estamos viendo que el videojuego tiene, como es así, ¿no?, relación con otros ámbitos culturales, y estamos intentando, bueno, pues sacar provecho de ello. Y esta introducción paulatina de los videojuegos en el ámbito cultural
También se ve reflejada en los medios de comunicación públicos autonómicos, como en el programa cultural Zigzag de la Televisión de Galicia, donde encontramos desde hace 2 años una sección dedicada a los videojuegos y la cultura digital, que comencé yo y que ahora lleva Carlos Pereiro en colaboración con la Fundación Museo de Videojuego de Galicia, donde vemos que también en la prensa se nos hace más caso, ¿no? Y, por ejemplo, donde también en la radio gallega, bueno, pues en la época estival, pues yo también realizo una colaboración en el diario cultural, en el programa cultural, pues hablando de videojuegos. También estamos presentes en el Culturgal, que es la feria de la cultura gallega. Y por último, pero bueno, no menos importante, está la presencia en redes. Contamos con 63 canales activos de videojuegos en gallego en Twitch, agrupados bajo la iniciativa Twitch en Galego. Y contamos con grupos especializados en LinkedIn, como Galegos nos Videoxogos, o Discord, como el que ya comentaba de Galician Game Developers, ¿no? Este último además es que tiene más de 300 miembros. Y en cuanto a juegos en gallego, la mayor parte de la oferta de videojuegos en nuestro idioma llegó de la mano de la Secretaría General de Política Lingüística o de otros agentes autonómicos como Aguas de Galicia o Sogama. Y siempre con un marcado contenido didáctico, sobre todo por lo menos al principio, ¿no? Como el primero que ya os comentaba de Misterio de las Siete Piezas. De los 72 títulos referenciados en la versión para Galicia de la base de datos de Devuego, únicamente 18 cuentan con versión en gallego. Es cierto que hay alguno más, porque de hecho yo sé que de Imaxín hay alguno más que no está aquí referenciado, y aún así, ¿no? Pues Imaxín Software, además de ser la pionera en el desarrollo de juegos en nuestro idioma, también es la empresa que cuenta con más títulos de esta lista, ¿no? Seguido por Gato Studio. Y la introducción del gallego en los desarrollos es una decisión que queda en manos de las empresas, ya que no existen ayudas para la producción ni para la localización de videojuegos. Y es que a nivel de ayudas públicas autonómicas, de momento, esperemos que cambie pronto, pero de momento los videojuegos no existen, ni para la traducción de obras, aunque por ejemplo sí existen subvenciones para la traducción del libro de libros, ¿no?, a gallego, ni para el desarrollo. O sea, no tenemos ayudas para nada, ya que los videojuegos, como decía hasta ahora, quedan fuera de las ayudas de la Agencia Gallega de las Industrias Culturales, AGADIC. Agencia que subvenciona, por ejemplo, pues el desarrollo de proyectos audiovisuales, creación escénica, musical, distribución, festivales y otra serie de eventos, ¿no? Sí es cierto que se incluye la categoría de videojuegos desde el año 2020 en los premios Juventud de Crea de la Consejería de Política Social, y esperamos que esto sea un cambio de criterio y que se vaya difundiendo al resto de consejerías de la Xunta de Galicia. De hecho, en un artículo sobre la lengua en los videojuegos del monográfico que la Revista Galega de Educación dedicó a los videojuegos en 2017, el profesor de localización, Santiago García Sanz, indicaba que la presencia del gallego en el mercado de los videojuegos es anecdótica, tanto en producción propia como en la importada y localizada, por la falta de un apoyo público que contribuya a la financiación de la producción. Y esto, claro, pues propicia la expansión, el traslado de los estudios locales a otras regiones como Madrid o Cataluña, ¿no?, donde sí existen algún tipo de ayudas. La situación en cuanto a apoyo público es prácticamente la misma 5 años después, y Alba Carbo Porrúa, que es una traductora y localizadora, apuntaba unos años antes la inexistencia de un número suficiente de usuarios gallegohablantes que justifiquen la decisión de localizar juegos en nuestro idioma, ya que las ventas no cubrirían el coste de la producción, ¿no? Entonces, pues por eso queda en manos de las empresas, pues, que quieran dedicar parte de su presupuesto a desarrollar la versión de su juego en gallego, ¿no? Del análisis DAFO del libro blanco podemos destacar algunas debilidades de nuestro sector que seguramente sean compartidas por otras comunidades, como la ausencia de un estudio de gran tamaño que sirva de tractor, porque bueno, nuestro estudio tractor es Gato Salvaje, pero tampoco tiene un tamaño tan grande, ¿no?
la predominancia de micropymes con falta de capital, la falta de editores locales y de inversores, lo que comentábamos ahora, la falta de políticas públicas de apoyo al sector y la deslocalización de estudios y pérdida de talento hacia otras regiones o países con un ecosistema más favorable. Pero bueno, voy a acabar hablando de nuestras fortalezas, que alguna tenemos, ¿no? Es cierto que tenemos un ecosistema unido y en constante desarrollo, con un alto potencial, creadora de cultura y de empleo joven cualificado, una industria internacional de carácter transversal, con gran capacidad técnica y artística, y tenemos infraestructuras industriales y tecnológicas que, unidas a la calidad de vida de nuestras ciudades, pueden ser un incentivo para la puesta en marcha de proyectos internacionales que se instalen aquí, ¿no? Por lo tanto, y en resumen, contamos con mucho talento, pero con escaso apoyo, la falta de tracción de un gran estudio y unas políticas que, bueno, que esperamos que ahora, con la puesta en marcha de un hub audiovisual donde va a estar el videojuego, bueno, pues que las cosas que cambien un poco, ¿no? Yo llevo desde hace un par de años calificando el estado del sector en Galicia como efervescente, ¿no? Porque ves que hay muchas cosas que están surgiendo, y espero que podamos consolidarnos como industria antes de que se nos acaben estas burbujas, ¿no? Y que podamos aprender de los fallos cometidos por otros sectores como el de la animación, y que esto no se acabe, ¿no? No pierda fuelle. Entonces, bueno, pues hasta aquí el repaso. Quedo a vuestra disposición a través de videojuego.gal por si tenéis cualquier duda o consulta. Y como decía al principio, muchísimas gracias y espero que podamos vernos pronto. Un saludo. Kaixo. Bai, bueno, bukatu da Luz Castroren aurkezpena eta orain konektatuko gara berarekin hitz egiteko. Ez dakitia entzuten nauen, hemen ari naiz mikrofonoaren sarbideak utzi egin du, agian laguntza teknikoa beharko dut hemen. Berriro konektatuko naiz. Decía que bueno, como vamos tan mal de tiempo, lamentablemente no voy a hacerte ninguna de las de plantearte ninguna de las cuestiones que tenía preparadas, ya, pero sí que quería felicitaros por el trabajo que estáis haciendo en Galicia. Tanto la labor vuestra en todos los ámbitos, porque vemos que os dedicáis a difundir los videojuegos desde campos muy específicos, como las jornadas de literatura y videojuegos. Impresionante. Creo que tenemos mucho para aprender aquí, para aplicar también en el País Vasco. Y bueno, quería subrayar el trabajo que tú haces como profesora, como investigadora, como defensora de la industria y como creadora. Ya, y no solo como creadora en general, sino también defensora de vuestro idioma. Y Luz, bueno, seguiremos en contacto porque tengo, está la pantalla llena de todo tipo de notificaciones. Lo dicho, Luz, muchas gracias por tu aportación. Nada, gracias a vosotros por la invitación. Siento que no podamos vernos en directo, ¿no? Que no poder hacer un congreso normal, que espero que el próximo año, cuando sea, pues ya poder vernos e intercambiar experiencias. Y nada, deciros que, bueno, pues que aquí estamos para colaborar en lo que queráis, que dentro de videojuego.gal, que sí es cierto que somos poquitos, pero bueno, que intentamos hacer muchas cosas, y que, por ejemplo, hoy pues tenemos la reapertura del movie, ¿no? Del Museo del Videojuego, que está en Cangas do Morrazo, con el que también colaboramos mucho, y que nuestro objetivo es hacer red e intentar que, bueno, pues hacer aquí industria, pero hacer industria en general, ¿no? Así que nada, que encantados de estar con vosotros y que seguiremos en contacto. Es que ricasco, Luz, muchas gracias. Moitas gracias. Hasta la próxima. Chao. Bueno, Galizian atzean utziko dugu.
eta orain etxera begiratzeko tartea da. Zehazki, Reborn Games Bilboko enpresaren bi ikide izango ditugu gurekin, Aitor Artetxe eta Izan Reyes, ikusi duzuenez jadanik prest daudela ere laster sartzeko. Tartanga eskolan ikasitakoak dira, eta aurten The Five Covens bideojokoa kaleratu dute PlayStation Talents programaren laguntzarekin. Bideojoko sektorean hasi berriak dira, eta bueno, hasi berri gisa emandako lehenengo pausuei buruz hitz egingo digute aurkezpen honetan. Beraz, goazen Izan eta Aitorren lana ezagutzera. Gu Aitor eta Izan gara, eta The Five Covensukoaren garapenaren eta gure ibilbidea ekoizle bezalaren inguruan egingo dugu berba. Gu 2018ko urtean ezagutzen dugu, bost ikaskide gara, irude animazioko goi mailako ikasketak egin zutenak. Eta bueno, lehenengo urtean zehar, genekien bigarren urteko ikasketa mailarako lana, bideoko baten demoa egitea izango zela. Eta baita genekien PlayStationen ekintzari buruz, gero hitz egingo dugu horri buruz. Beraz, lehenengo urtea bukatzerakoan, udan bostok elkartu ginen taberna baten, eta hasi ginen pentsatzen nola izango zen urrengo urtea, nola enfokatuko genuen urrengo jokoa, edo demoa, eta PlayStation Talentsi inguruz pentsatzen. Orokorrean, amankomunean ipiniz gure ideia guztiak, ideia global antzeko bat edukitzeko. Eta bueno, hilabete batzuk geroago, baiezkoa eman ziguten PlayStation Talentsetik, eta han hasi zen gure esperientzia ekoizle gisa. Zer da PlayStation Talents? PlayStation Talents Espainian, estatu mailan, egiten duten ekintza bat da, non laguntzen duten talde berriei, esperientzia gutxi duen taldei, pausu bat ipintzen industrian, eta lehenengo jokua argitaratzeko laguntza emanez. Eskaintzen digutena da marketingen laguntza itzela, uste dut 200.000 euron baloratuta dagoen laguntza bat, uste dut, bai. Gero baita ematen digute lantoki egoki bat, kasu honetan Deustuko Unibertsitateko bulego bat eman digute, prestatu digute, eta horti osoan zehar han ibili gara. Gero guretzat garrantzitsua dena, ziurazki da aholkularitza itzela, azkenean, gure lehenengo urtea da, eta zalantza mordo bat dauzkagu, produkzioan eta batez ere PlayStationek eskatzen duten filtroak pasatzeakoan ez dakigu nola egin. Orduan eskatzen ematen digute teknikolari bat, laguntza ematen digu, kasu honetan Manu izan da, hainbat joku argitaratu duen Manu. Eta bueno, horren ondorioz azkenean jokua argitaratu dezakegu. Badakigu PlayStation Talentsek hainbat arazoa dauzkala, ez dela perfektua, baina gure iritziz industrian pasu bat eman nahi baduzu, sartu nahi baduzu, edo behintzat PlayStationen argitaratu nahi baduzu, aukerarik onena dela. Azkenean, garrantzitsuena da guretzako laguntza edukitza hasieran. Sartu baino bi hiru aste aurrerago, Madrilen elkartu ginen, Sony Interactive Entertainmenten bulegoetan, beste talde askorekin, PlayStation Talentseko beste talde askorekin, bakoitzak bere produktua saltzeko eta pitch bat egiteko eta jendeari konbentzitzeko. Hasieran ikusi genuen eraikina itzela zen, oso handia, eta horrek urduritasun handia eman zigun. Eta gero pentsatzen genuen taldeak gu bezalakoak izango zirela, zeren eta gure klasekide batzuk beste bost zei pertsonako talde batek gurekin joan zen, haiek ere zeuden fase prebia horretan, nahiz eta azkenean ez aukeratu. Eta hori, pentsatzen genuen haien antzekoak izango zirela taldeak, baina ikusi genuen nola 15 edo 20 esperientzia duen urteko enpresak zirela, agian masterra bukatu zuten 15 ikaslek egiten zuten joku bat, non irakaslea aurkezten zuen irakasleak jokoa. Osa, beste magnitudeko taldeak ziren, eta horrek ere urduritasun gehiago eman zigun, eta batez ere guretzako espektatibak handiagoak ipini genituen, zen eta nahi genuena zen haien alturan egotea, jokoa egiterakoan. Eta hori izan da gutxi gora bera gure gida urtean zehar jokoa egiterakoan, kalitate gida, ondo gomar da, zen eta beste taldeak ondo ingo dute orduan egun gara bere mailan, edo gehiago, noski.
Eta, bueno, gero jokoa bukatzea zegoenean, berban ipini ginen, eta erabaki genuen, ba, industrian jarraitu nahi genuela, jokoak egiten jarraitu nahi genuela, eta alba zen, ba, enpresa egin nahi genuela. Beraz, beste enpresa askorekin ipini ginen kontaktuan, adibidez, BEAS-ekin, demarekin harreman asko eduki genuen, gero hitz egingo dugun gaiarekin, Basket Games-ekin, eta hirurek esaten ziguten berdin azkenean, diru laguntza edukitzeko, enpresa sortua egon behar da horretik. Claro, hori guretzako arazo handia da, ze badakigu zeinekoak diren enpresa egiteko gastuak sortzeko, 3.000 euroko diru sarrera, gero burokrazia lan itzela, autonomo bezala egon behar gara, eta azkenean enpresa mantentzeak diru asko suposatzen du. Gu ez geneukan hasieran diru horri, ez estabilitatea, beraz, guretzako oso saia zen, baina gero, zantzan geudenean, Manuk, aipatu dugun Manuk, eman zigun aukera, ba, enkarguzko jokoak egiteko Gamera enpresarentzako. Erabaki genuen horri zela guretzat aukera hona zen, eta azkenean, hasieratik ematen dizute diru kantitate bat, zu ba, erabakitzen duzu nola erabiltzea, eta azkenean, gu ipintzen dugu soldata propio bat, eta estabilitate handia ematen digu ba, ekonomikoak, ez? Aukeratu genuen joku hori, orain ba, jokua bukatzear gaude, gero zuzenean beste joku bat egingo dugu. Eta, bueno, horretaz aparte, ba, esan dugun bezala, Basket Games-ekin ipini ginenean kontaktuan, Basket Games da Euskadin dagoen sare, enpresa sare bat, eta enpresa guztiek daude irudi eta soinuko munduan, ez? Jokoak egiten batzuk, beste batzuk agian ba, bideo promozionalak edo horrelakoak. Eta bere ordezkariak argi utzi zigun laguntza edukitzeko, edo bueno, alde batetik parte hartzeko haiekin, ba, enpresa sortua egon barzela, esan dugun bezala. Baina batez ere ba, laguntza edukitzeko estatu mailan jokoa didaktiko izan barzela. Orduan, karo, guk ez genuen nahi joku didaktiko bat egin, baizik eta gure tematika propioko joku bat, non gauzak gu bezalakoak diren egiten duguna. Beraz, eseskoa eman genion, alde batean utzi genuen Basket Games-ekoa, eta, bueno, enpresaren aldean hori izan da. Euskarak, horren ondorioz, euskarak agian pizkat garrantzia galtzen du jokuetan, baina, bueno, geroago ipini dugu euskara jokoan, baina Aitor hitz egingo du horri buruz. Bai, bueno, hasik eran euskeran euskeratik ba gure jokoan badago euskarazko opzio bat. Baina orain gauzen proiektuetan adibidez, da Europa eta Ipar Amerika mailan eta orduan eurek agintzen dozkue ba inbar da holan eta holan, eta guk ez dugu asko zatekorik hor. Orduen euskara ez da ungo proiektutan sarduko. Zedidez proiektuek porren kargo. Horrez dau, ba hori, guk gara langile batzuk eta ba hori azkenan limitetan dugu zentzu baten, ez? Eta horregatik ungo proiektutan euskara importantzia ba ba, bueno, ez deko importantzerik. Baina, bueno, de faizko benzen bai gure genuen, ba... Euskara presente egotea. Euskara presente egotea eta azkenan, ba, eza, horreri denbora bat dedikatzea, ez? Eta, bueno, ba, jokuen atalak aipatzeagatik, dauz hiru atal garrantzitsuek. Direz, la preprodukzioa, produkzioa eta postprodukzioa. Eta, bueno, guk PlayStationen sartzerakoan preprodukzioa dela apur bete jokuaren biblia modukoat, han sartzen dela, ba, bueno, jokuen zelango mekanikak ingoen dagoen jokuek, zelango puzleak ingoen dagoen jokuek, jokuaren estilo grafikoa, ba, bueno, apur bete danetarik, ez? Pertsonaiak, iluminazioa, informazioa, apur bete danetarik. Eta hori, ba, hori hasiera batetik joku ez egoen ez planteamendu egin de goi mailako ziklo baterako,
eta hori koimareko eskola probetako, egin genuen buelta bat horreri emon, eta durazio bat eukitea, azkenan ordu bete bidontzen zen joguek amaira baten, luzatzea apur bet, salto bat emotea grafikoki, eta hori. Eta bueno, modelaketa atalan bakoitzak klasean hasi ginean bakoitzakin bat zeuen bere pertsonaia eta bere etxaia pertsonaiak eta horregatik mantendu genuen lan asko genukalako eta horrek hori ja zegoen einde eta hori pertsonai printzipala dela sorgine Berrenda izenekoa. Horri bai mon gendu lapurret buelta, ze, arpegi jarri genion. Ze, aziken lapurret arraroiten zala bezbegirik ez da horik ez eukitea. Eta jendak hori feedbacka mondozkun. Eta hori hori edite genuen. Eta, animazioa eta lan, ikerketa izan zen oso garrantzue. Atal guztietan izan zen garrantzitsua, baina animazio atalan gehiago nik petzetan dut. Ze animazioa ez da modelaketa moduen. Egon bar da ondo edo oso ondo inde edo txarto dau. Eta modelaketan, esan aldozu dela zure estiloa, esan aldozu, holan geditza izan dela zure intentzioa hasiera batetik. Eta animazioa hori ez da pasetan, orduen zer ingen duen, ikertu behar gen duen gure konture, eta ikerketa horretik bai zeu zer atara gen duen, azkenean animazioa hobetu apurben, hobetu ingen duen, tresna bat erabiliz ez. Eta hori, ikerketa oso garrantzitsua dela bideojokuen edo zein arrotan, baina bideojokuen importantzia handia deko ez. Eta, komente nahi dut sare sozialen engarrantzie. Sare sozialen garrantzie oso handia da, ze azkenean jentea jakin behar deuz zure joku existitzen dela. Eta, PlayStation talentzeik horrek bebai lagundu indoskun, emondoskun bi pertsona bai egon ziren gure gainean evento batzuk iten, egual Halloweenen ingendun bideo bat jokuen in-game. Zala, urtean zen Berrenda, magia egiten eta holan ez. Igual bere gorragaz, segon bebai dele bat berondoan. Tematika hori Halloweenen gura ingendun eta atare gendun hori, bideo bat jokue bai apurbet publizitetako ez. Eta, hau atzera itxinez, koronavirus komenteu, momentu bat ez komenteko dut, ze azkenean bideo jokua ziren apurbet solapau zen honek bikontuek, ze koronavirusa hasi zen, justo hasi ginean PlayStation talentzen. Eta horrek azkenan gure nahi edo izan nahi ez, apurbete, kondizioneu zeuen gure jokuen produzioa ez. Eta, azkenean, hasi eran berak esan dagoen ez, PlayStationek emondoskun bateresna edo ofizina batzuk hasi era baten ezin genuenak erabili. Eta, bebai dau beste, eurek emondako beste tresna bat dela PlayStation kita. Hau PlayStation kita, hasiera bat ezin genuen erabili, ze egon zan hemen ofizinan. Eta horrek kitak dauze Espainia mailan kontatuta. Orduen ezin genuen gure etxera eroan eta horregaz lanin. Etorri marrin izan zen, ona, lanitea ez. Eta, koronabizuak bai azkenean, guri ez duzkun nien ez dago asko ze guk hau zau kostumbreta etxean lan itera ez. Eta horregaitik, akostumbreta gauen ez esan izan ez dago handien.
Baina horri, esan duen bezala, ba, zailtasunak eduki ditu, bai. Batez ere, ba, PlayStation kita ezin genuela probatu, eta joku askina ezin genuen PlayStationa eroan, ba, jakiteko ondo zebien edo ez. Bai, horregatik. Eta bueno, orain momentu honetan PlayStation Plusen dago, nahi baduzue, edo ez baduzue PlayStation Plusa, ba, salgai dago ere, PlayStationeko denda ofizialean. Eta hona hau izan da guztia, orain esan dugun bezala, ba, Meteo Heroes izeneko jokoa bukatzear gaude, aste honetan bukatuko dugu, eta zuzenean, ba, intentzioa da, bigarren enkarguzko proiektu astea, ezin dugula orain dik esan zein den. Eta hori izan da guztia, ipiniko dugu orain amaieran trailerra, ikusteko nolakoa den jokoa, ez badakizue. Eta gure partez hori izan da guztia, espero dugu, ba, txapa handia ez izatea, eta eskerrik asko entzuteagatik. Zalantzarik baduzue, ba, orain da momentua galdetzeko edo zer erantzun modu, eta hori da guztia. Eskerrik asko. Bueno, agur. PEGI 3. Aitor eta izan ditugu hemen jadanik konektatuta. Ia posible ditugun ikustea. Hor zabete. Kaixo, izan, kaixo Aitor, zer moduz? Kaixo, ondo bikain. Bueno, barkatu atzerapena, baina hemen gaude, azkenik. Eskerrak eman nahi dizkizuegu zuen parte hartzeagatik. Eta galderatxo bat, demoraz larri gabiltza, galderatxo bat daukat zuentzat. Hala eta guztiz ere, hemen gaudenen artean norbaitek ekarpenik egin nahi du. Orduan, ni joango naiz galdera batekin. Eta beno, hitz egin duzue hizkuntzari buruz, nola... Orain beste proiektu batzuk dituzue, nola proiektu didaktikoak egiteko aukera izan zenuten. Galdera da, zuek egin duzuen joko honetan, The Five Covens, zer suposatuko luke joko hau PlayStationen laguntzarik gabe sortzea? Zer desberdintasun egongo litzateke, beraien laguntzarekin, izan duzuen laguntzarekin edo gabe? Ba, ziurraski, jokoa ezen PlayStationen dendan egongo intranetean. Azkenean, teknikoki hitz egiten, jokoa bukatuta egongo zen. Agian ez dakit, 30 FPS eduki ordez, ba, 25 edukiko genituzke. Baina, lehenengo jokoa izan ez dagoenez, kristoneko optimizazioarekin, ba, jokoa berdin bukatuko genuke. Baina, azkenean, intranetean joko bat sartzeko, PlayStationen sare, barruko sarean joko bat sartzeko, jende askoren laguntza behar dugu. Azkenan filtro asko pasatu behar dira, urratsa asko jarraitu behar dira, eta horretarako nola egitea dakien jendea bakarrik dago PlayStationen, edo behintzat PlayStationen jadanik argitaratu duen pertsona batek. Orduan, ezin dezakegu informazio hori internetetik lortu. Beraz, ez ginatik izango gai, ba, joko argitaratzeko. Ados, bueno, Euskal Herrian bideojokoen industria indartzu bat eratzeko, zer da beharrezkoa zuen ustetan? Oso azkar. Ba, beharrezkoa da, nik uste dut, publisher bat dukitea. Azkenean publisherrak enbaten dutxuna da, denbora eta dirue, orduen. Hori da garrantzitsuna, joku bat euskara zateratako. Eta hori publisherrak ekuin bar deu, ba,
hori gana edo hori pentsaera euskeraz ataretako joku web. Orduan garrantzitsuna da hori publisher bat aurkitzea, objektiboa dela euskeraz joku atatea. Bestela zure kabuz ba oso ba gatz izango san. Bueno, azkenean azkenean lehenengo publisher garrantzitu bat egonda, gero beste publisher asko baterako dira eta jendea ba edukiko du iniziatiba euskeraz egiteko jokoak. Eskerrik asko Izan eta Aitor, animatzen zaituztegu sortzen jarraitzera eta batez ere euskaraz, ez? Euskaraz jokoak egitera. Eskerrik asko eta laster arte. Bai, zuri. Agur. Bueno, orain aurkezpen motzetako bat ikusiko dugu eta Europari begira jarriko gara. Konkretuki, bretoiera zare aurkitu ditzakegun bideojokoei buruz arituko da gure hurrengo hizlaria. Lehenengo aurkezpen motz hau, Wen Menier, Menierrek izango emango digu, eta bera Bretainiakoa da, web garatzailea da, eta bretoiera hizkuntzaren aktivista ere da. Softwarea, bideojokoak eta bretoiera uztartzen ditu Androusik elkartearen bitartez, eta besteak beste bideojokoak lokalizatu egiten ditu. Twitchen zuzenekoak ere egiten ditu bere hizkuntzan. Bretoiera Frantzian hitz egiten den hizkuntza dugu, ofizialtasunik ez duen arren, eta Gwen Meni, bretoiera, hizkuntzak bideojokoen arloan edukitako garapenari eta egoerari buruz berbetan entzungo dugu oraintxe. This presentation about the history and state of Breton language in the video game world. So I'm Gwen Meunier, I'm part of the organization Androuzik. So we promote Breton language on new technologies by the means of a software translation and a corrector, among other things. So this presentation will be divided into four parts. Firstly, we are going to see the early educative games that were made in Breton, then the open source game that were translated, and then some commercial games that came after, the first one being Steriden. And then we'll see everything that are related to video games but are not translation, so the community and the content creators around video games in Britain. So the first game that were made starting as early as 1997 and even earlier for some are educative games. So a few examples of them are Teo Leo Amanda, which is a game that was edited by Onere, which is a book editor. So then there was also Cusic, which is a Hangman game that came out on a floppy disk at the time. And then there are also the textbook editor TESS, which is an editor for school books for a Breton medium school. And they are actually still making educative games now on the web as web games, but started as early as the others, make some educative games for children in Breton media. And then there was Androuzik that started to translate pieces of software. And in 2005, we made a CD-ROM with the public office for the Breton language. So on it there was two pieces of software like Firefox, Thunderbird, OpenOffice, and it included a few little games. So it was little free games, like games like chess or card games that were available in Breton, so the interface was translated. And then bigger games like Supertux Cart were translated in Breton, so inspired by, for example, the works of the Scottish Gaelic translators that translated video games and inspired us to do the same with
open source games, but big open source game like Supertux Cat, and so that's always easier to translate those games since they are community driven. Yes, and then the first commercial games that was available on PC and consoles was Stirreden. So there's a bit of a story here. Stirreden is made by the development studio Pixelnet Studio, based in Roison, in Rennes. And Stirreden in Breton means star. And the game wasn't in Breton in first place when it came out in early access. So we contacted them, asked them if they were interested by having a Breton translation of their games, since the name was in Breton, and they were very happy to do it. They thought about it, and then we provided a Breton translation, worked with them, and when the game came out on the final launch, it was with Breton included. And then it came out again on Switch with another DLC that was also translated in Breton. It was a very successful collaboration, and one of the first games in Breton, and the first to be available on console, really. So that was a very good thing. It's a roguelike shoot 'em up game, kind of an unusual combination, but very interesting. So it's a quite hard game, but also quite fun. During the same time as the launch of Stirreden, Mojang opened the translation for the Java edition of the game to contributors on the platform Crowdin. So, we started to translate the game in Breton, and for the 1.9 version, it actually came with the Breton language, along with many other languages. For example, all Celtic languages, Cornish and Manx, are also in the game. So that's only for the PC versions, Java edition, but that's still very a famous game, one of the most purchased games of all time, a game that is played by a lot of young people, a lot of young Breton speakers. So that was quite important for us to translate, I think. Another small game developed by a team of people that included Breton speakers, so they made their game available in Breton. It's called Hyperion. It's available on Windows, and it's a small arcade game where you have to drive a motorbike on pretty hard levels. Then the studio, Pixelnet Studio, that made Stirreden split up, but one of the developers, Damien Mayence, made a game of his own and called Flippon. And so it was only natural to collaborate again on the translation. We did a translation for this game. It's a small puzzle game like Tetris Attack or Panel des Pans. So it's really addictive games. And what was interesting is for the first time since those commercial games, it included dialogues, which there weren't in Minecraft or Stirreden or Hyperion. So it's was a good thing to have. It's a simple story for children, but still it's nice to have some actual dialogues and real sentences in video games in Breton. So that's it for the moment for commercial games. But we hope that we will continue to provide such games in Breton, of course. There are other games, web and mobile games, so most of them are free. And they are all language-based games. So not only the interface is available in Breton sometimes, but most importantly, Breton is part of the game. For example, in the game Bomb Party,
The game gives you a few letters, and you have to find a word that has those letters in it, a Breton word. For Tango, you have to find Breton words from mixed letters. And Kejmesk, you have a board with like a square with a lot of letters in it, and you have to find words with the letters that are near each other. So those games are important to have because they are like board games like Scrabble and stuff, like games where that uses the languages for the gameplay. So it's really cool to have those games available with the Breton in them and be able to play with the language, quite literally. And then there are also any games that can be translated if they allow it as a mod translation. So I know there are people working on the translation of Age of Empire 2 Definitive Edition. I know there is also a translation available for The Long Dark as a mod, and there are also people working on the translation of Celeste. So those are quite big games that probably wouldn't be possible to have available in Breton in an official way, like there is for Stereled or Minecraft or the others. But it's it's now it's possible to add it as a mod, so it's always a nice thing to have. And potentially any game can be translated as a mod, so it's only for the translator themselves to have the motivation to carry out the translation. And then, outside of video games, there are communities and content creators. So, for example, on Twitch, at the time of the presentation, there are at least three streamers that stream regularly in Breton language. There are a few YouTube videos of people filming themselves playing in Breton. There's a podcast called Petahwari Garnit, which speaks about video game news and video games in general. And there's also a community on Discord for Breton language, people that want to play in Breton language, not Breton video games necessarily, but to want to find other Breton speakers to play with each other. So it was created during the lockdown, during the pandemic, so people could find people to speak Breton with and have fun with. So that's it for the presentation. You can contact us by email. We are on Facebook, we are on Twitter, the website. And obviously, we're not the only one, as we've seen, to provide Breton translation for video games or creating stuff around video games in Breton. But there's a growing community for video games in Breton, and we hope it will continue to grow. So that's it. If you have questions, you can contact us, and have a nice day. Bueno, imaginatzen dut guen etzetik ikusten ariko dela, eta gaur ingeleraz ditugun aurkezpenak jarraituko dituela. Gwen, thank you, tragare. Eskerrik asko. Espero dut elkarrekin lanean jarraituko dugula, eta gure hizkuntzak babesten bideo jokoen munduan. Atsedenaldia egingo dugu, arnaz pixka hartzeko, eta ondoren beste hiru aurkezpen gehiago izango ditugu mahai inguruari hasiera eman baino lehen. Berriro ere, barkatu dugun atzerapenagatik, baina saiatuko gara al bezain hobeto aurrera hau eramaten. Eskerrik asko eta laster arte.
Bai. Egitaragua birrartzeko prest gaude Jokotekniaren laugarren jardunaldi hauetan. Eta orain, Kataluniako egoera ezagutuko dugu Maria Casañasen eskutik. Maria Casañas ez du profesionalki jarduten bideojokoetan, baina zalea da GamingCat elkarteko kolaboratzaile bezala. Kolaboratzaile aktiboa da, lan voluntario ugari egiten ditu bideojokoak eta katalana uztartzen, eta beste Twitchen ere zuzenekoak egiten ditu. GamingCat elkarteari buruz hitz egingo digu gaur, eta komunitate honen sorrera eta honek lortutako mugarriak aurkeztuko dizkigu. Parlo de Gaming.cat, soc voluntària, i avui es parlaré sobre català, voluntariat i videojocs. Tenim un total de més de 100 videojocs traduïts al català. El que passa és que el problema és que són poc populars. Els més coneguts que tenim actualment són Minecraft, PUBG i Dark Souls, que el tindrem properament gràcies a Ser Trencada, i Among Us, que la traducció no és oficial. El català no es present en les videoconsoles ni en la majoria de plataformes de distribució de videojocs. Per tant, quan es juga en plataformes com per exemple PlayStation, Xbox, es fa en castellà o anglès, a excepció de la pàgina de GOG.com. Tampoc tenim una cobertura a nivell nacional ni tampoc internacional de les competicions d'eSports. Encara que hi hagi milions d'espectadors, tothom ho fa amb aquests idiomes català i anglès, i la cobertura més que pots trobar en català és de Gaming.cat i de Games for Lleida, que han donat cobertura a tornejos, però són tornejos locals, és a dir, no arriba a més cobertura territorial. De creadors de contingut en català sobre videojocs, hi ha la majoria de persones que són influencers de català, arriben a 1.000, 2.000 seguidors, i podem fer una excepció amb López Norman, 44, que arriben a més de 7.000 seguidors. La visualització dels directes arriba a uns 9 espectadors i López Norman arriba a uns 43 de mitja. Queden alguns creadors a YouTube, però molts s'han passat a Twitch o bé han anat abandonant els canals. Vull trobar gent catalanoparlant que jugui a videojocs. És una frase que, amb tota la gent que ha parlat de Gaming.cat, és una frase que tothom va pensar en el seu moment i gràcies a això doncs va trobar el nostre canal. Gaming.cat es crea el 2013 per posar en contacte a gent de catalanoparlant per poder jugar a videojocs junts. No només trobar gent que jugui en català, sinó també trobar videojocs en català. He fet un encís durant el Covid-19 perquè aquí és on realment Gaming.cat va donar més vida digitalment, perquè durant la quarantena doncs, la gent buscava precisament gent que pogués parlar en català per jugar plegats a internet. I va trobar el nostre Twitch, el nostre Discord i Telegram i van veure incrementats els números. L'associació va ser creada el 2018 per fer esdeveniments comunitaris, lligues, tornejos i altres coses presencials. Gaming.cat té més de 500 usuaris a Telegram, més de 1.600 usuaris a Discord, 4.685 seguidors a Twitter i més de 2.261 seguidors a Twitch. Dic més perquè les xifres estan consultades a principis d'octubre i segurament alguna data haurà variat. Aquest és el nostre Discord. He fet un incís aquí, he volgut fer una captura de pantalla perquè considero que és el nostre cor. És el Discord. I la gent quan entra a aquest Discord el que fa és passar per un filtre de presentació en el qual les persones doncs, diuen des d'on han entrat, com ens han conegut, i hi ha un autorrol que les persones el que fan és afegir les seves preferències de videojocs. Això el que fa és que, per exemple, a la crida es pot fer, com bé diu, la crida és crida, és dir, per exemple, ei, vull jugar a League of Legends, com veieu en aquesta escena que he remarcat, i una persona li contesta a l'altra que en 20 minuts ens podrà jugar. Això el que fa és que de jocs que són en anglès o en castellà, tu puguis trobar gent catalanoparlant,
no en el mateix lloc perquè és molt impossible trobar, té que ser molta coincidència trobar-se una persona amb el mateix idioma que tu, però gràcies a la crida i al canal de gaming.cat és possible que tu puguis coincidir amb altres jugadors catalans i jugar plegats en videojocs que no estan en català. Gràcies al filtre que us he esmenat abans de la presentació, he pogut extreure les dades més interessants de la comunitat i veiem que, per exemple, el 39,4%, que és gairebé la gran majoria de persones, està interessada en eSports, en competicions d'esports electrònics. Hi ha una part que els agrada, jocs de tot tipus, que no separen el que és singular de multijugador. I després hi ha altres persones que els agrada indie i hi ha una part de gent de la comunitat que són desenvolupadors de videojocs. També és interessant saber a quina surface estan jugant. La gran majoria ho fa amb ordinador i després es reparteix entre Mac, ulleres virtuals, Xbox, Switch, PS4, alguns estan en mòbil i altres tenen màquines de retro i emuladors. Per tant, és una comunitat molt variada, amb gustos molt, molt diferents. Cadascú està amb la seva plataforma. I com he dit abans, que la gran majoria els agrada els esports electrònics, el Valorant i el League of Legends i el Counter-Strike són els jocs que predominen més en la comunitat nostra. I després es separa una mica en GTA, que és Roll, TFT, NBA 2K, Borderlands, Age of Empires i Clash Royale, que aquests dos últims són jocs d'estratègia. A gaming.cat tenim comunitats que són gent que està dins d'un grup de joc o plataforma molt específica i n'hem destacat tot el que hem pogut de gaming.cat. Destaquem els més famosos, que són Nintendo Hype, Catalunya PlayStation, Catcom, que són de la comunitat de Star Citizen, Cat of Duty, Virtual Reality Catalans, Xboxers Catalans, Youtubers.cat i Projecte Se Trencada. Projecte Se Trencada és un grup sense ànim de lucre que tradueix els videojocs a català i després els ofereix a les desenvolupadores de videojocs o bé ofereix una traducció doncs, no oficial a les plataformes de jocs. D'esdeveniments organitzats per gaming.cat n'hem fet molts diversos. El que és més conegut és el torneig de Valorant, que n'hem fet fins a 4 edicions perquè hi ha tres cops que les persones de la comunitat ens han quasi exigit que tornem a repetir els tornejos perquè s'ho han passat molt bé. Tenim els tornejos de Rocket League comunitaris, la Lliga Catalana de TFT, els Premis Gaming.cat 2019 i 2020, que són uns premis que considerem des de la comunitat, és a dir, són votacions que fa la comunitat de gaming.cat per valorar el millor videojoc, el millor streamer, la millor productora de videojocs que està per Catalunya, que no vol dir que siguin jocs en català, entre altres. Són uns premis que no són oficials, perquè el que ve a ser l'Estat no reconeix aquests premis, no els fa ell, l'Estat no fa aquests premis, però nosaltres, com a persones que ens agraden els videojocs, és un reconeixement que considerem que és important perquè ve d'aficionats de videojocs. Sant Jordi el van fer en xarxa durant el 2020 i 2021 perquè durant el Covid aquesta celebració que es fa a la via pública, doncs, que són llibres, literatura, com que ningú podia sortir al carrer i tampoc es va fer el Sant Jordi al carrer, doncs ho van fer digitalment fent jocs relacionats amb literatura o bé amb drac o amb roses. L'any passat va ser a través del joc de Minecraft i van fer una col·laboració amb diverses persones que van matar un drac i del drac doncs, naixien roses. També tenim el que s'ha convertit en una de les coses més importants de gaming.cat, que és gaming.cat per la Marató. És un event solidari que el que fem és fer directes de gaming.cat des de les 9 del matí fins a les 12 de la nit i fem un directe maratonià, perquè són moltes hores, que és per recaudar fons per la Marató. L'any passat va ser dedicat al Covid, perquè la marató és marató feta per TV3, una cadena de televisió, i nosaltres vam fer la nostra pròpia marató de videojocs per recaptar fons per la mateixa marató. I aquest any serà de salut mental i encara l'estem preparant i aviat tindrem l'escaleta i els participants.
D'activitats que hem fet col·laboracions, la més famosa és Podcast de 5 minuts més, que és un podcast mensual que ven amb diverses comunitats, que us he mencionat abans, i parlen sobre les seves novetats. Per tant, si una persona li interessa saber el que es cou dins del món dels videojocs, pot venir a aquest podcast i pot saber de primera mà quines són les novetats més interessants de cada de PlayStation, de Nintendo, etc. També hem fet una col·laboració que va ser com una petita lluita que vam fer a nivell d'internet. Creadors va obrir la veda d'obrir una reivindicació a la fòrum de Twitch per demanar que tingués l'etiqueta del català, i nosaltres vam fer també la lluita per Twitter i al final vam aconseguir que Twitch acceptés l'etiqueta del català. Jo sé que també els nostres companys de País Basc estan lluitant per aconseguir la mateixa etiqueta i espero que aviat ho aconsegueixin. També vam fer amb col·laboració un torneig d'Overwatch que va ser aquest any. Hem fet també Lliga d'Almogàvers de Age of Empires 2, les finals, i Among Us en català 2021, que va ser una reivindicació de que la gent que havia fet el videojoc d'Among Us inclués el català que havia fet la traducció Projecte Ser Trencada. Vam fer un directe de moltes persones jugant a Among Us amb el joc traduït ja al català com a reivindicació de que aquest joc es podia jugar perfectament en català. I també vam fer de col·laboracions d'Indie Dev Day 2020 i 2021, que l'any passat va ser en digital i aquest any ha sigut per fi presencial i ens hem pogut conèixer moltes persones dins de l'Indie Dev Day. Altres accions que hem portat a terme ha sigut gestionar una base de dades de videojocs que està en català. La intentem portar al terme i al dia. També hem fet un assessorament en termes de videojocs al TermCat i a la Direcció General de Política Lingüística de les Illes Balears. Hem fet difusió a les xarxes socials de projectes relacionats amb el català i els videojocs. L'exemple que es puc donar és el Sword of the Necromancer, que va ser un directe de Twitch que vam invitar a la persona que va fer el videojoc. I com que el joc el vam fer en català, doncs vam fer que una persona de la nostra comunitat pogués provar el joc en directe i pogués fer un directe d'una hora ensenyant el videojoc i com passava les plataformes explicant una mica els detalls de com jugava, quines són les habilitats més importants del joc, etc. I també hem fet col·laboracions amb canals de televisió i de ràdio, dient la nostra opinió com a assessors que som de videojocs. No som experts de videojocs, però sí que portem molts anys amb comunitat i retroalimentar-nos i creiem que tenim moltes coses interessants que poder dir respecte als videojocs i la joventut i el català. Us he deixat un QR a la dreta perquè qui li interessi aquesta slide la pot capturar i pot veure el vídeo de l'Among Us, del directe que vam fer amb el joc traduït al català. Un altre de l'Age of Empires, de la Lliga Almogàver, de les semifinals, del Rocket League, del torneig que van fer de comunitats, de Valorant, i us he deixat un petit vídeo perquè pugueu veure com són els nostres tornejos. D'aquest site l'han escoltat, saben molt de soroll, saben que està rondant l'espai, a veure, perquè pot estar interessant com intenta jugar i intenta fer el pega aquest del defuse, Midley que s'emporta el kill, Cantimplora que s'emporta la ronda número 12 en el seu marcador. Si guanyen aquesta ronda, guanyen la partida. Si no, tindrem pròrroga. A part inferior. Bé, doncs aquesta era la persona que castejava els partits. Es diu Winter Holmes. També ha castejat en Pireta i altres persones. I són tornejos comunitaris que els castegem com si fos un partit important d'eSports. Hi ha molta gent que s'ho passa molt bé veient el torneig. Arribem a més de 100 espectadors. Com he dit abans, els espectadors mitjans arriben a entre 15 a 40 persones i aquests tornejos arriben a sobresortir una mica de les tendències, no? Dels espectadors de mitja. Els superem amb creus. A part inferior.
com a conclusions, la necessitat coberta dels videojocs en català. Nosaltres som una comunitat de voluntaris que fem coses pel català i els videojocs perquè hi ha persones que ho volen consumir, hi ha persones que volen fer amistats amb videojocs i català i hi ha persones que volen fer les novetats dels videojocs en català. És a dir, oferim des del perfil de voluntari creació i contingut en català que no fan empreses privades ni tampoc fan les institucions. També hem de dir que ara mateix els nois joves parlen a través d'Instagram, de TikTok, de Twitter, de totes les noves tecnologies. I no se li està donant, no hi ha una connexió entre el joventut i els adults perquè es comuniquem de manera diferent. Per exemple, la gent jove ara mateix mira TikTok i si no hi ha precedents de TikTok en català, la persona que està mirant a TikTok ho està fent en castellà. Gràcies a per tenir sort, hi ha TikTokers catalans que són molt famosos i han fet créixer una mica el català en aquestes xarxes. I hem de dir que si els adults no veuen la perspectiva de la comunicació nova que estan fent els joves, és molt difícil de que els adults donin cobertura ni acceptin que els videojocs... des de fa molts anys han passat a ser una altra comunicació, una altra forma de comunicar, i ens estan passant per llarg. I aquest és un problema. Els adults estan parlant a través de la comunicació, de la televisió, de la ràdio, de la premsa, però els joves estan dins d'una comunicació més directa, com per exemple Twitter, TikTok, com he mencionat abans, i també Twitch. I Twitch és on entrem nosaltres també. Si les empreses privades o les institucions no donen pas, no accepten que Twitch és una forma de comunicació nova, hi ha quin problema. També diré com a suport, no, de les persones que són creadores de contingut que se'ls han de pagar. Si volem que hi hagi referents coneguts a internet, el que ve a ser el govern i les empreses privades han de promocionar aquestes persones influencers que es puguin guanyar la vida. I si es poguessin guanyar la vida amb el català, gràcies a aquestes promocions que fessin des d'aquestes persones que tenen diners, creiem que hi hauria moltíssima més gent que buscaria fer contingut en català. Enllà, però si promocionessin més, vindria moltes persones darrere a fer contingut. És la meva visió, no correspon a tota la visió que té Gamin.cat, sinó que és la meva visió sobre el que és la persona voluntària que sóc jo. També he de dir que Gamin.cat fa una perspectiva feminista que creiem que és un projecte necessari que s'ha de fer en totes les comunitats. Per exemple, Riot Valorant està fent un torneig que es diu Game Changers, que són noies contra noies, i és un torneig que va durant un cop cada mes. Gràcies a això, hi ha molta gent que coneix les noies que juguen i han tingut bones oportunitats d'entrar en equips mixtes o bé de noies també. I aquest és un petit exemple de que si es fa promoció de les noies, poden sortir coses positives. I Gamin.cat també està amb la mira amb projectes com aquests perquè creiem que són interessants i cal fer-los més endavant. I com a comunitat i futur, reivindico altre cop el que estava dient, que com a comunitat de voluntaris creiem que sí. Nosaltres fem projectes voluntaris, per exemple, amb la Marató, quan hem fet els directes de la Marató, hem arribat a 500 persones. I trenca totalment amb tot el rècord que deia abans, no? Que l'espectador mitjà en català són 40 persones. Si nosaltres en directes com aquests hem aconseguit 1.000 espectadors, què pot fer una persona, una empresa, que tingui diners per promocionar i fer un Twitch de cara a lluís de fer directes cada dia? Creiem que si moltes persones comencen a fer contingut directe al Twitch i són persones que són o el govern o empreses privades i ho fan bé, creiem que hi ha un bon futur de la comunicació en català a Twitch i a altres plataformes. Bé, aquestes són les meves idees, espero que us hagi agradat. Dono gràcies a Jocotècnia per haver-nos invitat i espero veure'ns en una altra ocasió. Gràcies.
Galderen tartea da, eta horretarako Maria Casañas daukagu hemen. Bon dia, com estás, Maria? Bon dia, heladísima. Tot bé? Sí, sí, todo súper bien. Hemos terminado de ver tu presentación y te damos las gracias por estas aportaciones que nos has hecho. Y bueno, tenemos unas preguntas para ti. En primer lugar, te quería preguntar sobre la cantidad de juegos que existen en catalán y qué porcentaje calculas que son juegos traducidos por la comunidad y cuáles o qué cantidad han sido creados o traducidos al catalán por sus creadores. He podido hablar con Proyecta Setrancada antes para no decir nada que no fueran propias palabras, sino que fuera de ellos, porque son los que hacen las traducciones más activas. La comunidad es activa, como sabéis, y me han dicho que son unas 10. Las más famosas actualmente son Aragami, Among Us, que lo he citado antes en el streaming, y también pronto estará Dark Souls. También hay desarrolladoras indies. Son pequeñas, pero son activas también en sacar videojuegos en lenguas minoritarias. Lo que sí citaré será que las grandes empresas han sacado cero. Además que si tocas el código, me han dicho Setrancada que puede ser muy complicado porque es un código enorme. No es como un juego pequeño, sino que al ser tan grande es muy, muy complicado. Has presentado una lista bastante larga de otras comunidades catalanas que ejercen en el mismo ámbito o similar al vuestro. Pues unos se dedican a la localización, otros a los deportes electrónicos. ¿Estas comunidades trabajan exclusivamente en catalán? ¿Y qué tipo de sinergias tenéis desde Gaming Cat con estas otras asociaciones? Nosotros, cuando organizamos alguna cosa, por ejemplo, la maratón, hablamos con ellos y les pedimos si quieren colaborar. Nosotros hacemos el directo como Gaming.cat y ellos preparan sus colaboraciones que duran más o menos una hora y solemos trabajar así con todos los demás directos. Por ejemplo, con Sin Minutes Mes, ellos también preparan sus colaboraciones y nosotros albergamos el directo. Somos como Gaming.cat, digamos que es como el organizador. Y los demás son proyectos que van independientes. Pero cuando hacemos directos, nosotros hacemos como el padre, el directo, y ellos colaboran. Bueno, personalmente me ha sorprendido la cantidad de comunidades, ¿no?, que tenéis alrededor de los videojuegos y vuestro idioma o vuestra comunidad. Yo no tengo más preguntas. Creo que, bueno, seguiremos en contacto. Tenéis un proyecto muy bonito y bueno, os felicitamos por cómo conseguisteis ya hace más de un año la etiqueta de catalán. Para... A ver, espero que vosotros también la podáis tener y también he visto, viendo el directo de Luz, que también están en ello, así que espero que poco a poco podamos crecer y reivindicar todos los idiomas en Twitch. Moltes gracias, María. Una abrazada. Una entra. Hasta la próxima. Hasta pronto. Orain Morgan Robertsen tartea da, Galesetik Bilbora etorri dena, eta bere komunitatearen berri emango digu. Orain igoko da, Morgan Roberts, bueno, come here, please. Yeah, I will give you my chair, okay. But I'm going to... Nire aurkea utziko dizut, baina horrena zure aurkezpena egingo dut. Morgan Roberts, Galesa sustatzeko helburua duen Mentor Iatzirkafeli. Komunitate zentroaren arduradun digitala da. Bertan galesez aritzeko bideojoko klubak kudeatzen du eta espazio horretan YouTubeko eta Twitcheko kanalak sustatu ditu. Horretaz gain bideojokoak lokalizatzen ditu galesera. Gaur Morganek galesa bideojokoen arloan duen egoera azaltzeaz gain bere zentroan burutzen dituzten ekintzak aurkeztuko dizkigu. I'm going to prepare your presentation and I hope we don't have any... Aurkezpena prestatuko dut, ea dena ongi doan. So, not sure about the videos, but... Ez dakit bideoek ongi funtzionatzen dute, baina aurkezpena hemen daukazu. Laguntzari behar badezu? Okay.
Hello, my name is Morgan Roberts. Kaixo, Morgan Roberts naiz. Azken 6 urteetan Mentor Jaiz Carefielirekin lan egin dut, eragiketa digitalak egiten komunitatean galesaren erabilera sustatzen eta errazten, batez ere galesezko eduki digitalak eta bideojokoen klubak sortzen eta galesezko bideojokoen lokalizazioan. Ona hemen nire aurkezpena galeseraz irabaztea, Winning in Welsh da jatorrizko izena. 2015-eko udan Mentor Carefin lanean hasi eta gutxira gaztea galesaren bidez inplikatzeko modu bat aurkitu nahi izan nuen. Konturatu nintzen klubei dagokienez bazeudela aukerak eskolaren ondoren bakirolekin eta arteekin lotuta, antzerkia, musika, dantza, baina ez zegoela bideojokoetan jokatzeko klub sozialik konderrian eta utxune hori betetzea bilakatu zen nire helburua. Beraz, Gemau Bideo, esan nahi du galeseraz bideojokoak, eta hori sortu genuen. Gemau Bideos 11-17 urteentzako gaztentzako kluba zen. Eta leku batean, bertan elkarrekin jolastuko lirateke bideojokoetan, leku batean eta kalesaren bidez harremanduko lirateke. Aste batzu ez kontsola berriekin eta retro kontsolekin jolasean ibili ostean kluba zabaltzea eta galesezko jokoen YouTubeko kanal bat sortzea erabaki genuen. Ari ere Gemau Bideo izena jarri genion. Kanal horretan bere trebetasun digitalak ikasi eta garatzeko aukera izango zuten, lineako eduki divertigarri eta interesgarriak sortuz. Berehala antzeman nuen, parte hartzen ari zen adin taldeko gazteentzat, batez ere 13 eta 15 urte bitartekoak, hasieran benetako erronka izan zela bideojokoi buruz galesez komunikatzea eta eztabaidatzea, eta zapustuta edo traketz sentitzen zirela prozesua astean. Baina denborarekin eta praktikarekin sendotasun eta konfiantza handiago hartu zuten kameraren aurrean bideoak sortzen. Edukiak sortzeko interesik ez zutenek ondo pasazetaketen klubeko lagunekin bideojokoetan jolasten. Eta edukiak sortzeko trebetasuna hobetzeko eta kalitatea hobetzeko, ahal genuen ekipamendu onenean inbertitu genuen. Ekipamendua eramangarria zen eskola batetik bestera eraman izateko. Hala, kalitate handiko ekipoak erabilita, gazteei ingelesaren bidez eskaintzen etzaien kalitate handiko esperientzia ematea lortu genuen. Eta horrek indartu egiten du gazteek hizkuntzarekin eta eskaintzen diren aukera zirraragarriekin duten lotura positiboa. Teknologiarekin eta bideojokoekin galesez hitz egiteko konfiantza hobetzeko bigarrena modua da. Jokalarien denbora lerroa osatzea. Horrek esan nahi du bideojokoen klubak eskaintzea adin talde gazteenari eta adin talde zaharrenari. Garrantzitsua da taldari gazteenak galesezko jokoekin loturiko edukiak sortzeko trebetasunak eta konfiantza adin goiztiarragoan garatzen hastea. Nagusiagoen klubera iristen direnean haientzat hain kontzeptu arraroa izan ez dadin. Gemaun retro, hau da, retro jokoak sortu genuen 8 eta 11 urte bitartekoentzat eta 8 bitetan NES eta Master System eta 16 bitetan SNES eta Sega Mega Drive jokatzean zentratu ginen. Haiek ere badute bere YouTubeko kanal propioa. Helduen talde bat ezartzearen garrantzia denbora lerroa osatzea zen eta gazteenek jakin zezaten nahi duten bitartean beren grinei jarraitzen jarrai dezaketela. With the adult group and Huarai translates to playing. Inkraba helduen taldearekin galesez jolastea esan nahi du komunitatea eraiki eta azteko hainbat plataforma daude. YouTubeen zentratu gara bideoetarako eta gure emanaldien artxiboa gordetzeko Twitchen zuzeneko emanaldietarako eta Discord zerbitzarian komunitatearekin interakzioan eta komunikazioan aritzeko eta Facebook eta Twitter bidez ekitaldiak eta emanaldiak sustatzen ditugu. Discord plataforma bikaina izan da komunitate azteko eta antzeko interesak dituzten pertsonekin elkarrizketa argia izateko. Ederra da helduen taldeko kideek hain joarai beren burua eskaintzen dutenean gazteen klubeko kideak Gemau Bideo azoketara eramateko. Esateko eje
EGX Eurogamer delakora. 2014-tik urtero joan gara Londresera edo Birminghamera minibusa hartuta. Urteko unerik gogokoena da adin guztietako kideentzat. Iruditu zitzaidan, YouTubeko eta Twitcheko galesezko kanaletako edukiak evoluzionatzen eri zirenez, urrengo urratsa galesez lokalizaturiko bideojoko gehiago ikustea litzatekeela. Klubetako kideetako kide galesezko jokoen playthroughak edo streamak sortzitzaten. Indi joko garatzaileekin harremanetan jarri nintzen zenbait taldetan, ala nola Wells Gaming taldean, eta ez duen erantzun handirik izan hasien, baina mezuak bidaltzen eta galdetzen jarraitu nuen. Saiatzea oso garrantzitsua da. 2019an Birminghameko EGX Game Expo erakusketan nengoela, Kevin Howe ezagutu negoen. Nuen, hegoaldeko Galesko Unibertsitatean jolasen diseinuan graduatutako ikaslea. Bertan postu batzuen Mumumu izeneko berejekoa erakusteko. Eta Transfuser izeneko erresuma batuko joko garapeneko lehiaketa batean finalista izan zen. Jokoa galesera lokalizatzeko ideia proposatu nion. Eta bera presta gertu zen. Beraz, harremanetarako datuak trukatu genituen eta hortik aurrera jokoa galesera lokalizatzeko lanean hasi ginen. Jokoak berak oso estilo artistiko erakargarria zuen eta egun batitz besterik ez ziren lokalizatu behar. Jokoa Steam dendan jarritzen salgai eta ilusio handi egin zidan galesezko lokalizazioa amaitu zenean ura prest ikustea eta are esperientzia hobea izan zen ura klubekin eta publikoarekin partekatzea. Orain, Mumumuekin eskainezakeen lanaren prototipo bat nuen, eta leku hobean nengoen beren jokoak galesera lokalizatuko zituzten joko garatzaile gehiago aurkitzeko. Jokoro garatzaileen gandi jasotako erantzun asko onelakoak izan ziren, ba, inorkezidan lehenago galesera lokalizatzeko eskatu, edo etzidan inoizalakori bururatu, hau izan zen urrengo urratsa, baina oraindik beste urrats bat genuen. Wells Gaming Network sareari egineko aurreko eskaintzekin lotuta, Discordeko administratzaileetako bat nirekin harremanetan jarri zen. Eta bertako joko garatzaile batekin harremanetan jarri ninduen. Chris Roper du izena eta nigandik hurbilen dagoen herrian bizi da. Kasualitate hutsa izango da, baina galesez lokalizatu nahi zuten. Baina beren karreraren hasieran zeuden eta ez zeuden ordaintzeko diru askorik. Hala, akordio batera iritsi ginen eta testua lokalizatuko geniela esan genien jokoaren giltzen eta gakoen truke. Gero guk gako horiek Twitcheko injoara streamean emango genituen lokalizatutako galesezko bertsioan jolastu alizateko. Asko gustatzen zait Destructivator biren 80-ko hamarkadako 8-biteko estiloa eta soinu banda ikaragarria da. Joko honek historia gehiago zuen eta hortaz testu gehiago itzultzeko. Eta esperientzia divertigarria izan zen. Zorionez, komunikabide galestarrek jokoari erreparatu zioten eta aterazen bibizen eta beste kanal, telebista kanal bat zuetan. Chrisek Alien Deathmob lokalizatzeko eskatu zidan. Ordaindutako lana izan zen eta aurrera pausua egin genuela sentitu genuen. Jolasak lokalizatzeko lanari balioa eman behar baitzaio. Injuara Discord komunitateko kideen laguntzarekin retro joko sorta bat itzuli dugu eta adibidez NES, Game Boy eta Master Systemen ROMen testua lokalizatu dugu eta OFEko ahotsa eta testua Super Mario 64 jokorako. Dicey Dungeons edo Twin Cities diapositiban ikusi daitekeen bezala. 2020ko apirilean joko garaitzaile batekin izandako kontaktu baten bidez jakin nuen Terry Cavanaghek galesezko lokalizazio egiteko interesa zuela bere jokorako. Beraz, arekin harremanetan jarri nintzen Twitter bidez eta geroago posta elektroniko bidez eta lokalizatzeko eztabaidari eta negoziazioari ekin genion. Jokoak 32.000 testu itzinguru zituen eta orain arte lokalizatu dudan bideo jokorik handiena izan da. Izugarri gustatzen zaio jokoa eta horrek erraztu egin zidan lokalizatzeko lana. Ezin bainuen itxaron jokoa osori jolasteko Injuara Twitch kanalean. 2020ko abuztuaren amaieran, Terry galesezko lokalizazioa izango zuen urrengo eguneraketa iragarri zuen sare sozialetan. Jokoaren 115 ordu baino gehiago eman ditut Injuara Twitch kanalean. Eta jokoaren atal maila guztiak osatu ditut Halloweenen gehigarri berezia barne. Kamisetak. Weird Triangle izeneko diseinu enpresa batekin lan egiteko baimena eman zigun Terrik Dicey Dungeonsen kamisetak ekoizteko.
solasaldi bat hasteko modu oso divertigarria da. Ze jantzita daramazunean eta jendeak lehen aldiz ikusten duenean galesa bereziki joro ba joko garatzaileen eraskusketetan jokoa transmititzen ari nintzen bitartean, ba kamiseta bat jartzenuen bakoitzeko bat. Galeseraz bakarrik daude eta nahiko divertigarria da jendeak ikusten duenean kamisetan. Ez, ezagutzen dut marrazkia, baina ez, hizkera hizkuntza ez dut ezagutzen. Eta orduan, ba, bueno, gauza divertigarria sortzen da hor. Iaz, Eskol Gifun egiten den bideo jokoen gazte taldeak Britania Handiko esports txapelketetan parte hartu zuen. Rocket League jokatzen zuten Erresuma Batuko eskolen aurka lehiatuz. Zuzenean eman genituen txapelketako partida guztiak eta galesez komentatzen genituen. Iaz, final zortzirenetara iritsi ziren eta urtengo txapelketan urrunago iristea espero dute. Etorkizunerako helburuei dagokienez, galesa Twitchen transmisio hizkuntza izan dadin lortzea. Steam dendan eta lineako joko digitalen beste dozen dendatan galesesko jokoetarako zingrae gerlaitza edukitzea. Beste joko garatzaile batzuk aurkitu nahi nituzke horiekin lan egiteko eta galesesko lokalizazio gehiago sortzeko. Eta jolasen lokalizazioa egiten ari diren hizkuntza gutxituen beste taldeen gandik ikasi nahiko nuke, bideo jokoen foroan hizkuntza gutxitu tatoko eta kide izatea. Ze asko asko ikasi dut beste itzaldietaz eta pozik erantzungo nituzke zuen galderak, nahi baduzu hemen galdetu, bestela hor duzu nire harremanaterako beste datu guztiak eta pozik erantzungo ditut zuen galderak. Thank you, Morgan. We really appreciate your work. Eskerrik asko. Benetan lan handia egiten duzu. Galdera pare bat ditu, zuretzat eta beste inor galderari badu ere, aurrera mesedez. Ongi, lehenengo galdera, gehiago jakin nahiko nuke, ea nola babesten den galesa agintarien aldetik badago, berariazko politikarik edo baliabiderik bideojokoetarako zehazki? Egia esan zorte ona izan dugu, gure erakundea oso malgua da eta oso ondo egokitzen da komunitatearen premietara. Orduan, babes osoa jaso dut haien gandeek. Hainbat eta hainbat, hau da, aukera asko eskaini dizkiate eta askatasuna handia eman diate, ba, bekak eskatzeko. Orduan, aukera izan dut proiektu, denbora luzeko proiektu batean lan egiteko eta horretarako askatasuna eman diate. Beste alde, beka espezifikoi dagokienez, ba egon dira berrikuntzako bekak eta egon dira halako laguntzak, ez? Laguntza horiek gabe, hau da, ekipamendu hoberena izateak ba inspirazioa ekartzen die gazteenei, ez? Norabait goratu egiten du gure hizkuntzaren kategoria, pixka bat kategoria igotzen dio, ez da? Eta esperientzia inonak hain positiboak eskaintzea, hizkuntza nagusien eskaintzen ez direna, ba oso garrantzitsua da. Orduan bai badaukagu galeseko, esango genuke fundazio batzuen babesa badugu galesen. Ze mundu digitala oso garrantzitsua da eta oso garrantzitsua da baita ere galesak mundu horretan ba eguneratuta egotea. Jakimina dutzuk lan egiten duzun zentro hori, nola finantzatzen da, diru pribatuarekin edo publikoarekin? Ba, badaukate gobernuaren dirua jasotzen dute. Badira langile batzuk beka batekin lan egiten dutenak edo tokiko agintariekin partekatzen dutena lanpostua.
Orduan, bai, gobernuak ordaindua da gehien batean handi batean. Baina normalean proiektu bereziak ere ezartzen dira horrela, ba, fondo gehiago, ez da, lortzeko. Gure nagusiak edo oso kreatiboa da eta bide asko bilatzen ditu, ba diru hori aurkitzeko proiektu berritzaileentzat. Game erauntzia elkartean ikusi genuen ez ditugula emakumeek asko kide gisa. Zuek badituzue emakume parte hartzaile asko bideojoko klubetan edo batez ere gizonezkoa joaten dira. Because a lot of the things with the adult groups. Helduen taldearekin eta Discord taldearekin, ba, talde horiek asko hasi dira COVID-ean zehar. Bakoitzak bere izena dauka eta ez ditugu ezagutzen, orduan askotan ez dakizu neska bat edo mutil bat dagoen horren atzean, nun eta ez daukazun konversazio pribatu bat beraiekin, orduan ba, ezin dugu oso ondo jakin, ze talde horiek asko hasi dira azken bi urteetan, baina iruditzen zait baietz gehienak gizonezkoak direla, baina hala ere badaude emakumeak ere bai. Hala ere ez dauzkat datu zehatzak, ze Discord komunitatean ez dugu zuzenean galdetzen. Bideo jokoen klubetan duzun eskarmentua kontuan izan da, naiz eta bideo jokoa zure hizkuntzan lokalizatuta zegoen garrantzitsua da zure hizkuntzan jokatzea. Beste hitzaldietan ere hitz egin dute, ez, lokalizazioaz. Guretzako lokalizazio azkeneko urratsa izan da, ez, gure bilakaeran. Nik esango nuke, eduki digitala sortzea zela gure lehentasuna hasieran, hori oso garrantzitsua da, ze dena dago lotuta, ez da, saiatzen bazara konbentzitzen garatzailei edukiak zure lenguaia gutxituan sortzea, baino gero ez badaukazu plataformarik lokalizazio horiek egiteko, ba ez dute ulertuko, ez? Marketingari begira erakutsi behar duzu hori dagoela, ez, lan hori dagoela atzean. Orduan gauza horiek oso lotuta daude lokalizazioa eta sorrera gure hizkuntzan. Esan duzu 10 bideojoko baino ez daudela galeseraz eta badakigu zuk lokalizatu dituzula, horietako batzuk zeintzuk, esan dezakezu zeintzuk lokalizatu dituzun eta pentsatzen dut hain joko gutxirekin zure lana itzultzaile gisa oso garrantzitsua dela. Zer nolako zailtasunak edukitzen dituzu prozesu horietan? Nik lokalizatu ditudan jokuak, Dicey Dungeons, Destructivator B, Alien Death Mob, horiek dira ofizialak, ez, nik lokalizatu ditudanak, baina egin ditut beste asko ere bai. Gales iparraldean Pokemon Red ere egin dute, eta testu asko dauka, eta nik horiek danak jolastu ditut, asko gustatzen zitzaizkidalako, ez, txikian nintzenean, eta horiek dira garrantzitsuena, barkatu zeintzen bigarren galdera, ze zailtasun aurkitu dituzu. Lokalizazioari dagokionez, ez, joko bat lokalizatzean, Dicey Dungeonek, adibidez, 32.000 hitzeko testua zeukan, ez, orduan, jokoa probatzeko gai izan behar zara, hori da zure erantzukizuna, ez? Lokalizatzea, baina probatzea ere, bai, funtzionatzen duen ala, ez? Orduan, nolabait, hizkuntzaren formatua edo bilatu behar duzu, formatua ez baino. Badaukazu hizkuntza formala eta ez formala, orduan oreka bat bilatu behar duzu, ez? Ez
aukera mota erabiliko duzun. Tonua bilatu behar duzu, ez? Nik uste dut hori hizkuntza gutxituetan asko gertatzen dela, ez? Adibidez, igual oso testu inguru akademikoetan entzuten ditugula edo eskolan bakarrik, eta garrantzitsua da eukitzea kaleko ahotsak ere bai, ez? Kaleko hizkera, kaleko tonu hori. Hau da, zuzena izan behar duzu eta noski ulargarria izan behar da, baina oreka bilatu behar duzu hizkera formala eta ez formalaren artean. Ez dadila izan, ez ematea bideo jokoan irakasle batari dela hitz egiten, ez da? Eta baita ere ikusi behar dugu ze adintarteren txatari garen lokalizatzen. Hori da, tonua, hitz hori bilatu nahi nuen, tonua aurkitu behar duzu, tonu egokia. Thank you, Morgan. Okay. We are certainly going to work together in the future. Eskerrik asko, Morgan, etorkizunean ere, elkarlana egingo dugu zalantzarik gabe. Elkarri laguntzeko aukera, ugari izango ditugu ere. Eskerrik asko. Baina, behauzu geratu pixka batean hemen. Brian Gilmore egongo da gurekin, Irlanderaren egoera aurkeztuko digu bideojokoen arloan. Brian Gilmore, Kanadakoa da, eta bere familiaren jatorria irlandarra da. Horregatik irlandera ikasten hasi eta hizkuntza ikasi bitartean bideojokoak lokalizatzen hasi zen. Hori dela eta irlandera teknologia berriekin uztartzeko Gelgi Kunshin ekimena sortu zuen bideojokoak itzuli eta hizkuntza ikasteko. Bere esperientzia aurkeztuko digu jarraian. Hi, my name is Brian, and today I'll be talking to you about how I, a Canadian, have ended up translating games into the Irish language. So I'm from the far west of Canada, which is many kilometers away from where the Irish language is primarily spoken, which is Ireland. Now, Ireland has a population of around 5 million people, and in the Republic, which makes up the majority of the island, it is actually the first national language. Despite that, the total number of Irish speakers is only around 2 million people, and of that 2 million, only a small fraction use it on a regular basis. So Irish is still very much a minority language to this day. In contrast to the sort of small population of Ireland, there's a very large population of people with Irish heritage worldwide, numbering some 70 to 80 million people. This diaspora population is sort of spread out around the world, but is definitely concentrated in English-speaking areas, such as Australia, the US, and Canada, which is my connection to the language, as I am part of this diaspora population and started learning the language to better connect with that heritage. And in the beginning, when I was learning the basics of the language, the vast distance between me and Ireland was not really an issue. But I found as time went on and as my learning progressed, it became much more of an issue. As where I was, it was very difficult to find someone to use the language with on a regular basis. Luckily, a few years ago, I moved to Europe for education, and I'm sure now, having said that, people are probably thinking, "Oh, I see where this is going. He's learning Irish. He's moving to Europe. He's clearly quite invested in the language. He must have moved direct from Canada to Ireland." And granted, that would have made a lot of sense, but it's sadly not what I've done, and I've ended up in Norway, which is a lot closer, but I still have the same base problem of there's very few people here for me to speak Irish with on a regular basis. And this has been sort of continues to be an ongoing problem, but when I first arrived, it was especially problematic because I had reached a point where it was hard to progress using just Duolingo or online resources. So I really needed some better way to practice using Irish. And luckily, throughout the entire time of me learning Irish, I've had access to these great dictionaries, which are provided by Foros na Gaeilge. And they serve different purposes. Folklore and Tonglen are more, are your
regular dictionaries, which sort of folklore is more modern and up-to-date, and Chonglan is more historical and goes more in-depth, has more words, and both are very useful. And then Cherma, again, is also very useful because it's Fordos Nguedega's attempt to keep up with modern terms and new terms that are coming into use every day. So I had access to these resources, and I was in Norway, and I needed some way to practice using Irish. And luckily, I stumbled upon a site called Crowdin. And what Crowdin is a platform where companies can list things that they want translated and have them translated into any language, really, they can find translators for. And I thought this was a great possibility, as I could see that lots of projects already had Irish translation groups working on them. And there were things such as a software or operating systems or like phone games, etc. But having, you know, wandered through it a bit, one thing really caught my eye, and that was the game PUBG, or PlayerUnknown's Battlegrounds, which to this date I've not played, but I know the name of, if only because it's the most downloaded game in the world, and, you know, is available on all sorts of consoles and computers and phones, etc. And yeah, when I saw this, I just sort of blown away that I saw to be a great idea if this game could be made available in Irish. And that would be just great for people looking to learn and use the language. So I sort of committed to translating it, despite the fact that I was still very much learning the language. I reasoned that, you know, if it went anywhere, someone could hopefully go back and correct my graver mistakes. So I went for it. And it wasn't an easy task. The game is 66,000 words of text, which is a lot for one person to translate. So it did take quite a few months, but in the end, the way Crowdin is set up, it meant that everything I had translated was immediately available on computers. And then, later on, with the help of Force Vega, it was made available on platforms also. And this was, the whole thing had turned out far more successful than I ever could have imagined. Not only had I translated the game sort of completely, it was now also available on computers and platforms for anyone to play. So it's safe to say it was very emboldening. And it just felt very good. It felt productive. And while translating, I had really learned a lot about the language and how it worked. And then surprisingly, I had also really enjoyed the process. I would have likened it to, say, a Sudoku or a crossword. It was challenging and it was fun. It was almost like a hobby. So when I finished with PUBG, the question really became, what am I going to do now? Luckily, as I had been sort of working through getting PUBG out and available and trying to let people know that it was playable, I had come in contact with the Irish language streamer Una Min Kovna. And, you know, we talked on and off about Irish language things and things we could do and things we wanted to do. And at one point she mentioned translating the game Among Us, which was an easy sell because that's a good project to translate, something worth spending time on because it had such a large social applicability and especially was enjoyed by the youth. Which is always good to encourage language use among the younger generation. So we sort of, with Una Min and a few others, we embarked on sort of making a mod version of Among Us. And then when that was finished, we took that mod version and we presented it through a Twitter campaign to InnerSloth.
to let them know that we had translated the game and that we really, really wanted to put our translation into the official game. And luckily, Unamin has quite a following on Twitter, and so she was able to get enough traction with her post that we were put in touch with Inner Sloth and their development team. And the end product is that now we have the Irish language version of Among Us available to play as an official part of the game, which, you know, is very exciting. And now Unamin has stayed on to sort of keep up with the updates of Among Us with her own group of translators. But a few of us who worked on the initial transition were again just really encouraged by the success we had been having and wanted to continue doing more things, getting more things available in the language. And so we, in the past few months, have been working to found an organization called Gwelge Chun King, which means advancing the Irish language. And, you know, we really hope that this will help give structure to our group, which had before been very, you know, non-committal and very loose. And additionally, we hope that this would make it easier for people to find us, people who were interested in translating, and then additionally, easier for us to give our translations out back to the community, let them know that we had made them and that they were there. And then, you know, as a third benefit, we really hope that making an organization will make it easier to communicate with developers, which has been in the past a tricky point, a difficult thing to do. And just really want to make them know that we can and we are looking to make quality translations for anything we do. So the first project of our organization, Gwelge Chun King, has been to work on the game Hollow Knight, which is made by Team Cherry. And this is a bit of a detour from our previous projects, which have focused on multiplayer games that are played by many people, in that it's a single-player game. But we think it's worthwhile because it's, in contrast to the other two, it's very story-based, and there's a lot of character dialogue going on. So it gives us the opportunity to use much more complex literary Irish, sort of fill in a niche that maybe have, of course, is missing because there's not many games available in Irish. And then on top of this, it's just it's a very beautifully set game and beautifully made. So we're very excited to be able to get that out when we finish it, which is hopefully soon. Now, I've talked a lot sort of about what I've done and what I've been doing in Gwelge Chun King, and that's maybe not the most useful things for other people looking to do the same, so I've come up with sort of just a basic recipe for anyone looking to start doing the same thing for their minority language. And the first thing, of course, to have is dedicated individuals, people who just really want to improve their language skills and whose main motivation is just to produce things that others can use to learn and make use of the language. The second thing, which is also very important, is to have access to these really great resources like the three dictionaries provided by Forrest Nguega, and also to have support from organizations such as Forrest Nguega and others. And then the third thing, which Unamin has shown us is incredibly important with her Twitter campaign, is to have some sort of social media presence, to be able to show developers or anyone interested that there is a population that would be very happy to have this translation, that people are interested in having it, and that people will be grateful that they've had it provided. And that's, I really think that's the basis for any sort of translation for a minority language in this same vein. And that concludes my talk. I'd just like to thank all the people who've helped me in translating so far. And thank you. Thank you, Brian, for your presentation, Goran Magot.
Eskerrik asko, Brian, zure aurkezpenagatik. Segi zure gaelera lantzen. Zaldiak amaitu ditugu eta orain ikasleen mai inguruaren tartea da. Horregatik, Digipen, Arrobia eta Tartangako ikasleak gonbidatu nahi ditut mahaira. Ai, nahi duzun. Bai, mikrofono bat konpartitu behar duzu, beraz. Bai, jokotekniari bukaera emateko, Digipen, Arrobia eta Tartangako ikasleak. Jokotekniak, we have three students from the Digipen, Arrobia and Tartanga schools. They are already here sitting, and I will introduce them. Arrate Astobiza Ortueta comes from the Tartanga Integrated Vocational Training Center. Néstor Uriarte Fernández from Digipen Institute of Technology, and Xavier Escobedo Álvarez from Arrobia School. Being with students adds new points of view to what we have seen so far, and we would also like to have a debate, to create a debate amongst you. I wouldn't be interested in you just answering my questions. We wouldn't like to start a debate, and also you can make your contributions from home in the chat room. And let's get started. Bueno, eskerrik asko, hemen egoteagatik, asteko. First of all, thank you for being here with us. Aurkeztea. And I would like you to introduce yourselves. We would like to know why you decided eta bideojokoen munduak zer erakarri zaituzten ba, bideojoko mundura sartzeko. Eta, bueno, mesedez, hasi? Bai. Vale, berak esan duen bezala nire zenan Néstor da, eta nire jokoekin daukadan historia hasi zen, ba ni lau urte inguru nituenean, eta nire lenguzen etxera joan nintzenean, eta bereiek Game Boy Color bat eman zidaten Pokemon jokerekin, eta horre hasi zen nire historia, eta urteak pasatu zehar, bideo jokoak nire bizitzan mantendu ziren, eta zein ikasketak egin nahi nituenean, erabaki behar izan nuenean, aukeratu nuen bideo jokoak, ze nahizet, bueno, nire txikitatik izan dako pasio bat horretaz gain, eta euskaten posibilitatea gaitik. Ze nahiz eta entretemendu eta entretemenduan ba, izugarrizko izen ba, potentzia bat da gaur egun beste posibilitate asko ditu. Osa, adibidez, hospital askotan abiltzen da guia eta egiteko rehabilitazio mugimenduak, tarlako gozak eta horrelako posibilitateak asko gustatzen zaizkit eta agian nes bait horretako zezer lan egitea gustatuko litzaidak. Bai, bueno, ba, nik txikitarik beti nire etxean izan ditut presente bideojokoak, gehien bat nire aita izan zen, ba, nirekin ba, igandeetan denbora pasa egiten genituen batera bideojokoetan, eta bueno, ba, beti da nik txikitatik hobi bezala izan ditut presente. Pandemia dela eta mundu berri batean sartu nahi nintzen, eta ba, nire hobia izan da txikitatik, ba, aukeratu egin nuen ikasketak eta formakuntza bat egitea ba, hoien inguruan. Eta ba, hori izan da nire motivazioa munduan sartzeko. Zure kasuan gainera arrate, sektorea erabat aldatu egin zenuen, hasi zinen? Ba, bueno, nire ikasketa nagusienak nire izan janaz, eta bueno, lanean nabil, konpaginatu egiten dut ikasketekin eta hori behar nuen deskonexio moduko bat eta izan zen ba, aukerarik onena. Bale, ba, ni sebenez eta betidanik ba, izan dut konexioa baita jokoekin txikitanik ba, gogoratzen dut ba, Game Boy Advancean jolaztea Pokemonera, gero ba, ordenagailuan iraitarekin noizbait jolazten genuen biok batera, baina betianik izan dut hori impulso hori jokoetan aritzea eta urteak joan ala gainera pasatu naiz joku super komertzial, super Call of Duty eta horrelakoak esperientzia artistiko eta gero artistikoagoak gozatzera, adibidez Journey asko gustatzen zait edo horrelako joku bizka bat indie edo alternatiboagoak ikuspegi ba ezberdin edo sentiduagoa
lotzen didalako horretarako. Eta ba, ikasi noen ikusentzunezko komunikazioa, pixka bat ba, zinema mundua, animazioa eta horri garatzeko. Eta ba, justo pandemia dela eta baita, ba, esan nuen, ba, zergatik ez, ba, irude munduan eta berriro bideojokotara bideratzea, eta hemen no. Gaurko jardunaldietako gai nagusia ikusi duzuenez hizkuntza minorizatuak eta hauei lotutako komunitateak izan dira. Gai honen inguruan zuen iritziak ere ezagutu nahi ditugu. Eta hemen hiru eskoletako ikasleak zaudete eta bakoitzak hizkuntzarekiko gerturaketa desberdina egiten du. Zein da euskararen presentzia zuen zentrotan? Tartanga, bueno, ni Tartangako ikaslea naz. Tartangan ikasten dugun gradua ez da euskarazen moten, egia esan, ematen da gazteleraz eta ingeleraz, bilingüe modu. Baina egia da, irakasle guztiek dakitela euskeraz eta klasean askotan gure artean, euskaldunon artean, egiten dugula euskaraz. Gero, industria modun edo hezkuntza modun, nire ustez ez da oso garrantzi handirik emoten euskarari, egia esan. Egia da, bigarren urtean dekogula proiektu, amaierako proiektu handi badala bideojoku bat eraikitzea, eta ez dugu arlorik non euskara, euskarari edo beste hizkuntzei garrantzia ematen dugunik, edo denbora ba hor sartzen dugunik. Da pixkat, ba, taldean artean gauden kideen artean, ze garrantzia duen euskara edo ba, beste gauza batzuk eta zenbat denbora gu ba, inbertitu nahi dugun edo garrantzi hori eman eta orduan ba, bideojokua ba, bai igual ba, eraiki euskaraz. Gure kasuan itzekoa da, guretzako gure ikasketa guztiak ingelesez egiten dira, soilik ingelesez, eta dauzkagun ikasleen gaitik, ze jendea dator, ba, edun atitakago ikasle bat dela Kazajistanekoa, beste bat Bermudasetik etorri eta ingelesak eta blan. Normalean gure artean ingelesez hitz egiten dugu, eta batzutan gazteleraz, baina normalena ingelesa da. Ta zentroak normalean ba, dana ingelesez egiten denez, jokoak ere bai ingelesez eta lanak dana egiten da ingelesez, baina nire kasuan behintzat, bigarren urtean urtero egin bartuku ba, joko bat, urte osoan zehar, ikasketen zehar. Eta bigarren urtean egin genuen taldearekin erabaki genuen ba, euskara sustatzeko eta euskal kultura sustatzeko egitea joko bat euskal mitologiaren inguruan. Eta erabaki genuen baita ere euskara jokoa euskarara lokalizatzea eta bueno, hori izan zen lehenengo ideia eta gero modifikatu genuen gaztelera eta ingelesera. Eta hortik aurrera, irakasle guztiek ba, bultzatzen gaituzte eta animatzen gaituzte jokoak euskarara itzultzea, eskerrik asko. itzultzea, eta horrela, ba, nahiz eta gure zentroa hemen dagoen, eta horrela, ba, ere bai euskarari bulkada bat emateko. Guk barrobian bai badugu ikasketak euskaraz ematen dugu guztia eta egia esan dena euskaraz izan da ba, gure giroa ba, irakaslekin eta ba euskaraz baina gero gure artean ba egia da azkenean ez dakit edo kostumbre edo normaltasunez hartzen dugunez gaztelera azkenean askotan biratzen gara gazteleraz eta bada pena bat ze betianik izan da hori da ba eztabaida ba venga goaz pizkat euskera sustatzera, euskera gehiago indartzera eta azkenean beti bukatzen dugu egora berean. Eta gero, proiektuka bai sustatzen dutela, batez ere irakasleen partetik, eta gero guk ematen dugun baita gure pultzio hori ba, euskera saietzen egitea, ez da, ba, entregatzen dugun guztia eta aurrerago eramango ditugun proiektu guztiak, gustatuko litzaiguke, ba, euskeraz gutxienez aukera egoteko izatea, osea, lehen komentatu dut eskantxo egin dugunean, komentatu dut Morganekin, ez dakitaian ni pertsonalki eskatuko nuken lehenengo aukera izan da, ze ulertzen dut badaudela pues, arazo asko ba, ekonomiko, alderdi ekonomikotik edo produkzio alderditik, baina gustatuko litzaidake edo nork izatea aukera behintzat. Osea, nik aukeratuko dut bagian ingelesez edo edakit frantsesez,
erdaraz edo horrelako zerbait. Baina norbaitek euskaraz jokatu nahi badu, beti izate aukera, batez ere hemen egindako joko bat bada. Horri buruz, nire ustez enpresak ikusten badute dagoela talde bat euskara behar duela edo nahi duela jokatzeko, berain partez emango dute diru hori eta lagunduko dute horrele sortza. Osa, berak esan duen moduan, sortzen baduzu komunitate bat edo talde bat, horrek eskatzen duena, enpresak nahi edo nahi eta ez, eskenean nahi dutena da, dirua da. Horretara mugituko dira. Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela ba, talde hori sortzea gaur egun, ze euskaran ez da Kataluniako kasu bezala, ez da pila komunitatea, baina hemen gitxinaka, ba, nolako ideiak eta inspirazio hartuz, zelako alako zezer zelor, sortutzea. Gainera, zu komentatu duzun proiektua Euskal Mitologiarena, oso ondo dago, ze sustatzeko aukera oso ona da, lan bikoitza egiten duzulako, ez bakarrik kulturalki hizkuntza, baitzik eta kultura osoa, bere gora berekin, adibidez, beste egunean komentatzen eban lagun batekin, Espainia mailan egin dute oso ondo Blasfemusekin, ze sustatzen dute kultura lokal bat, eta ja bide batez, ba, ematen diote izena, eta hori guztia, eta gure kasuan, ba, bako guzkera, horrekin datorrela batera. Nire guztiz igual, arazorik garrantzitsuena, da askotan ez ekoizle guk garatzen ditugun ideiekin, baizik eta adibidez, Five Cobesek esan duen modun, ez haien jokuekin, zeren azken finean haiek danak dira euskaldunak, eta badute aukera, eta badute gogo hori, eta ideia, eta badute euskera beti presente bai, baizik eta igual beste proiektu edo ideia garatzen zauzenien. Adibidez, haiek oin dauz garatzen beste bideojoku bat, ez dala beraien proiektua, eta horrez dute igual ez da aukerarik izaten naiz eta gure hori itzultzen edo lokalizatzen, bai. Orduan ez da beti igual gure gauza, gure ideia, gure gogoak, gure motivazioa, eta hori presente izatea, baizik eta karo, merkatua askotan limita egiten zaitu hori bideratzen. Orduan hor ez dakit, niretzako be ez da bakarrik ekoizleen partetiko, baizik eta igual zoritzarrez politikarien partetik interes handia egon behar da hori potentzia bat emoteko edo zeozer emoteko, eta osea, komunitatean niretzako badau bilduta eta badeko indarra, baina askotan badeko ezin da helburuetara ailegatu beti erraz, bitzienez. Bai, bideojokoen arloa azkenean ekosistema bat da, eta ekosistema horretan agente desberdinak ditugu, zuek garatzaile edo etorkizuneko garatzaile bezala, gu zale komunitate bezala, eta ere aipatu duzu, ba, agintariak ere tartean daude, eta banatzaileak, ezta? Banatzaile horiek jakin behar dute gogoa dagoela. Hori da. Eta gauzak erraztu, ezta? Hori da. Bueno, galdera hori neukan prestatuta zuentzat. Ikusi ditugu galesa, bretoiera, irlanderaren egoerak eta nahiko antzekoak edo eta inkluso agian gu baino pixka atzerago daudela, ezta? Norberaren hizkuntza eta identitatea uztartzea bideojokoetan zaila ikusten duzu orduan. Bueno, o sea, zaila zentzuan de esan dezakegu ba faktoreak dira eta, osea, bera komentatu duena, agian merkatu aldetik eskegia esan da, agian ez du zentzu handirik ekonomikoki soilik euskaraz egitea, baina, klaro, zuk izan behar duzu gogoak hori aurrera ateratzeko eta agian momentu honetan, gauden momentuan, kosteekin aurrera eraman, osea, egin behar duzun sakrifizio bat da, eta gero, agian, hemendik urte batzutara, izan leike de aukera hori aurrera eramatea ekonomikoki ondo egotea. O sea, ematea, benefizioak ematea. Heldu daiteke momentu bat, baina gaur egun egia da oso zaila dela, baina kanpoko faktoreak direla eta ez gure faktore barnekoak. Bai, be, oberena edo utopikoena izango litzateke ez bakarrik igual hizkuntza minorizatuak ezagutzen ditugunak eta erabiltzen ditugunak, baizik eta igual kontzientzia sozial bat izatea, ez? Mundu mailan, ez? Hizkuntza minorizatuak errealitate bat direla,
hor dauzela eta badaudela baliabide asko proiektua hizkuntza horietan garatzeko eta naiz eta ekoizlea ez erabili hizkuntza minorizatu hori be sozialki ez errespontsabilitatea hartzea eta jakitea be igual berak ez ezin duela baino laguntza eskatzea eta be hori eskatzea ez bakarrik ekonomikoki baizik eta sozialki balorean ematen diola be bere jokuari. Hori izango litzateke niretzako utopikoena, ez? Zen azken finean hemen gauzkaro erabiltzen dugunak, ezagutzen ditugunak hizkuntza minorizatuak eta karo ez dakit igual gu euskera sustatuko dugu be, ez? Baina igual hori ez dakit. Estatu batuetako jokuren bat esatea joe munduan badauz hauek, ez? Orduan guazen be balore hau gure jokuari ematen eta laguntza eskatu, naiz eta gu ez erabili hizkuntza minorizatu hori edo bai. Nire ustez, horrelako gauzak gertatzen dira asko zer gehiago indi jokoak egiten dituzten taldeen artean, ze badaukate sozialki kontzientzia gehiago eta horrelako gauzak partatzen duten gehienetan, eta ja enpresa oso handitan ez hainbeste. Da bai, da nire ustez, bai, baina itzultzeak, hasiera batean egin dezakegu, talde batzuk, behintzat nia adibidez, gustatuko litzake noizbait euskarara jokoren bat itzultzea, horrela gutxinaka laguntzeko, baina, horrela borondatez egiten, ondo, baina puntunen batean, hasi beharreko kinateke, hori profesionalki egiten, eta horrek koste batzuk dauzka, eta batzutan indi enpresak ezin dute horrelako kostak egiten. Horregaitik, bolanen kasua oso hona da, ze bera borondatez hasi zen horrelako gauzak egiten, eta gero puntu batean profesionalki egiten zuen. Eta lortzen bat dugu, borondatez, hainbeste eraikitzea eta sustatzea, eta puntu horretara heltzen bagara, ziurrenik ja indi enpresak ziurrena aurrera emango dute, eta beraien kabuz bakarrik euskara ere bai. Nik esango nuen baita, karo, indiak dira sustatzen dutena, garapen hori, hizkuntzaren garapen hori, eta enpresa handiak ez dute sustatzen, eta hor dago, arazo bialdeetatik, ze indiak badute kompromesua, baina ez dute baliabideak, eta enpresa handiak badute baliabideak, baina ez dute kompromesua. Eta hori da arazoa, hemen ez daukagu, enpresa handi bat daukana kompromisoa esaten duena euskaraz garatuko dut hau. Guazen galdera, etorkizunari buruz hitz egiten hasiko gara, baina zuen buruan non ikusten duzue azaldu baino lehen, jakin gura dut nola ikusten duzue bideojokoen industria oraintxe bertan Euskal Herri mailan. Uste duzue irteera asko daudela, gutxi? Momentuz ez asko. Ez que ez dago masa empresarial bat sustatu dezakena hainbeste jende. Eta iniziatiba propioak ez que ezinezkoa da guztiak aurrera ateratzea. Ez que ezinezkoa da ia bat ateratzea aurrera gaurdun zaila ikusten dut. Baina baita da gure lana. Jarraitzea eta burrokan jarraitzea aurrera eramateko. Bai, nire ustez be ambizio hori izan behar dugu, ez bakarrik igual bideojokoak itzultzen baizik eta ekoizten, ez? Zeren buruan dekogu ez dakite, igual bideojoku bat garatu gazteleraz eta itzuli euskarara. Jo, igual ambizioa pizka bat urrunago joan behar dugu be gu ekoizleok euskaldun modu, errestasun hori daukagula hizkuntza badekogula, eta be ekoiztu bideojokua euskaraz zuzenien, eta ez bakarrik pentsatzen hori ba, itzulpenean eta oin, baina egia da errealitatea merkatu mailan oso zaila dela horrelako zeozer aurkitzea edo. Osea, behintzat ni ja logarren urtean nabil, eta nire ekin hasi ziren batzuk ja bukatu dute bertzeta eta lanean dabil, baina eta daukaten arazoa ez da bakarrik, hemen Euskadi mailan, estatu mailan da, gehiengoa kanpora joan berri izan dira, eta hemen, nahiz eta Euskal Herrian dauzkagu, pila bat enpresa teknologikoki oso punteroak, eta bilatzen dute, gitxi gara bera gure formazioa daukaten jendea, ni programadorean nahiz, por si acaso.
Ta, baina ez dago bideojokoetan bideojokoetara ba nolabait interesik dago bai, nagun bat bentsatako Bicomtech enpresan dagoiten investigazioa inteligentzia artifizialarekin eta holako gauzak, baina gehiengoak kanpora joan behar izango gara, nahi edo nahita ez, ze hemen ez daude aukera asko lan lortzeko. Bai, hori galdetuko nizuen, ia non ikusten duzuen zuen burua ese zuen ikasketak amaitu ostean, hemen kanpoan atzerrian eta beno, atzerrira ez joateko ze proposamen dituzue. Bai, bueno, esan duten modun, merkatua hemen Euskadin eta estatu mailan ez da oso erakargarria, ez da oso etorkizun handirik opadi zuena, bueno, gaituena, eta bueno, lehenengo aukera edo nahita nahi ez, atzerrira joatea izango litzateke, bideojoko mundua egin nahi badozu zure lan edo profesio nagusiena. Bueno, baita ere, orain COVID-a gaitik, pandemia gaitik, sartu dira, bueno, jendeak, bueno, eta enpresek gehien bat, kontuan hartzen dute etxetik lan egitea, ze da nahiko erraza, baina dauzka komplikazio nahiko. Eta niri behintzat gustatuko litzaidake hemen geratzea, eta etxetik lan egitea, pues, ez eta xola, ze hemen oso ondo bizi gara, baina oso ondo. Eta gero, kanpora joatea, ba, noiz bait, gustatuko litzaidake, ze esperientzia bat da, eta nire kabuz bizitza, eta nire bizita aurrera eramatea nahi dut, eta beharko dut. Baina momentuz, gustatuko litzaidake hemen lan egitea, egia esan da. Nire gustatuko litzaidake baita hemen egotea, baina etorkizunerako perspektibak ez dut argi, bat ere argi, osea, ez dakit zer egingo dudan hemendik bi hilabetera, osea, are gutxiago, bost urtera. Baina, bai, gustatuko litzaidake hemen egotea, jokoetan aritzea, batez ere, baina baita nire backgrounda dela eta ba, baita zineman edo animazioan gustatuko litzaidake, baina hori, hemen egotea, baina ez dut baita deskartatzen hemendik kanpora jotea, ze baita esperientzia bat da, eta agian oso urrun, ez oso abandonatuta, baina behintzat ba, urte bat, bi urte ba, kanpun egotea eta esperientzia bizitza, ba, ondo legoke. Telelanari galdetuko nizuen, baina aurreratu zara. Orduan, zalantzarik gabe hemen egon nahiko zenukete. Beraz, enpresa handi bat falta zaigu hemen lana ematen. Bai. Eta nik, oza, nik izan dut sorte ona, ze urteetan zehar izan dut kontaktua ba, hemengo industria, bueno, Espainia mailako industriako jendearekin, Financiarius bitartez edo bestelakoetan, eta hori oso ondo dago ba, besteekin harremanetan jartzeko eta sektorean hori ikusten duzu nik pizkat behatzeko. Eta egia esan, ba, denok esaten dugu berdina falta da, ez ja bakarrik hemen, estatu mailan, megalodon bat, justo orain izan dugu Metroidaren kasua, de Mercury Steam, eta karo, hor duzu ba, buke insignia esan dezakeguna, da punteroa. Karo, baduzu bakarrik bat, horrek ezin du estatu mailako lan eskaintza guztia egin. Eta behar ditugu, gehiago, behar ditugu, sektorea indartzea, eta gero eta gehiago egotea, eta baita ere, enpresa txikien artean kolaborazioak egotea. Oso interesgarra izango litzateke, ze horrek baita indartzen du sektorea. Ez bakarrik enpresa handi batek, baitzik eta ba, iruzpalao estudio indi haien artean, ba, kolaboriazek egitea, proiektu txikiak, agian, ez dakit, haien arteko jokuen, jokuak loturak izatea, edo haien artean kolaboratzea, ba, lagunduko izu proiektu honetan, zupen honetan. Horrenako gauza bat, gauza antzeko bat, gertatu zen Ahaton Time jokarekin dela irudeko plataforma bat, jokoa egin zela guztiz bakoitza bere etxetik, telelana, eta taldeak, bueno, bakoitzak parte hartzen zuten nahiz eta enpresa baten lan egin, eta gero bereien denbora librean parte hartzen zuten joko horretan, eta horrelako nolako bai, kolaborazio bat sortu zen oso polita, eta eman du oso joko ona, eta pila bat zondu du, eta izan da, la leche, la supera. Orduan, aipatu duzue alde batetik enpresa handi baten beharra, enpresa txikien elkarlanak, zer gehiago proposatuko zenute, zer gabezi ikusten duzue,
gabezi hori betetzea ezinbestekoa dela, hemen industria sendo eta osasuntzu bat sortzeko. Jo, ba, Nestorrek adibidez esan du hasieran, ezta? Bideojokoak asko ez aldatu, baina asko garatu dute bere beraien saia, ez? Osea, lehen igual pentsatzen bazen nuen bideojoko baten bakarrik san entretenimendu modun soilik. Eta gaur egun ba hezkuntzan, osasungintzan, osasunean leku edo arlo pilo batean erabiltzen ditugu eta nire ustez erabiliko ditugu komunikabideetan. Orduan horrek ere balore handia ematen dio industriari eta beda ba kontuan hartzeko zeozer, ez? Igual basoaz ez dakit norbaitekin nahi du inbertsio bat eta bakarrik pentsatzen badu entretenimenduan igual kostatuko zaio diru laguntza hori ematen, baino bide jokoak bakarrik ez direla hori entretenimendua, baizik eta gauza gehiago. Orduan bisibilitatea eta marketing moduko horrelako bat erabiltzea nire ustez lagungarria izango litzateke ba industria zurekin ba ados nago ze bideojokoak gehien bat ikusten dira entretenimendu modura, baina ba, barrera hori oindela asko apurtu zen, doka adibidez, ez dakit, uste dut dela, ez dugu goratzen zein, non zen, baina orain ikasten da bideojoko bat, egin zen, egin zuten oindela ez dakit zen bat denbora, pare bat urte, eta da, kontatzen du historia bat, gerra, bueno, refugiatu baten historia, eskapatzen dela ba, Afrikaldetik, eta torri behar da ona, eta horrela egin behar du bere bizitza. Eta joko hori, unibertsitate bat, desotuko horatzen zein den, baina filologia, filosofiako karreran, erabiltzen dute ikasteko, eta horrelako, bueno, ba, refleksionatzeko, eta horrelako gozak. Eta nire ustez, daukagun arazoa bideojoko industriak gehien gehi bat, da, ez, ba, gitxiago lez ikusten da, osea, adibidez, filmak eta telesailak ikasten dira ikastoletan eta karrerak egiten dituzunean, eta bideojokare bai, horrelako aukerak ematen ditu, baina ez da horrela bezala ikusten, nire ustez. Nire gertatu zitzaidan, ba, karreran, ikusentzunezko karreran, grala egitarako orduan, izan nuen tutorea, izan zen karrera osoania bakarra, bideojokotan interesa izan zuena. Eta nire grala horren inguruan izan zen bideojokoak didaktikoki erabiltzeko proiektu bat garatzea, eta oso ondo egon zen, eta oso esperientzia hona izan zen, ze bere partetik, nire tutorearen partetik ikusi nuen interesa, eta haiek esan duten moduan, ba, bideojokoa kulturalki balore bat emateko borondatea zuelako. Ze, basokan pultzio hori ba, aurrera eramateko eta beste estatus bat emateko jokoari, eta ez bakarrik entretenimendu puruari bez. Osea, edozein joko iaia erabili dezakezu zerbait sustatzeko. Adibidez, nik jarri nuen adibide bat izan zen, Assassin's Creed-eko Egiptoko joko hau, ez dut gogoratzen Origins edo Origins, badu modo deskubrimiento bat esaten dena, eta claro, agian ez joko basea, ze, pues, pizka bat, violenta da, baina justo modo hori, eraman dezakezu klase batera, eta agian ez eguneroko klaseak erabiltzeko, edo ez, baina agian saio berezi bat egiteko, ba, jo, izan daiteke dinamika super interesgarria, eta segurenik umeek baita ikusiko dutela, ba, hurbilago, eta hizkuntzaren kontzeptua baita asko betuko da, ze askotan baduko, nola, klasean gaudenean txikitanik, ba, hau ez ait gustatzen, ba, ez pereza, tal, eta azkenean jartzen dizute bideo joko bat, eta gian esaten duzu, ah, que guapo, pues, jarraituko dut, investigatuko dut. Bai, eta aipagarria da, be, hemen Euskadi badeko gula enpresa bat formakuntzarako bideo jokoak eta irudeak garatzen dituena, Ludus deitzen dana, uste dut, ez dut aki baden Gernikarra do, bueno, hemen Euskalduna dala, eta bera, enpresa horrek garatzen ditu formakuntzarako bueno, realidad virtuala hori, osasunean, obran, eta oso gauza interesgarriak egiten ditu eta bideojoko moduan eskaintzen ditu. Uste duzu, beraz, bideojokoak oraindik estereotipatuta daudelako eta daudela eta gure gizartean bigarren mailako entretenimendu kontsideratzen direla. Eta ez hori bakarrik, baita genero mailan. Osea,
oraindik kostatzen da neskak sartzea munduan. Osea, eta ez da jatorrizko zabatelako bideojokoa pentsatuta delako, ez. Osea, da sozialki betidanik daudela pentsatzen dugu, ba, mutilak bideojokoak, futbol, FIFA, Call of Duty, ez dakit zer, da. Eta ez dute interesa sustatzen emakumentzat, eta gero eltzen gara pues, ikasketetara, eta justo hitz egiten eban atxo, daude, ez dakit, daude ama 18-19 pertsona, launeska. Jo, eske, eta ja da bastante, ja da nahiko launeska, ojo, eh? Baina hori da, eta pena bat da, ze, ez da bakarrik esan duguna sozialki dela pues, bigarren maiako entretenimendu bat, gero eta gutxiago, baina oraindik dauka estigma hori, baizik eta baita genero mailan lan egin behar da oraindik. Bai, bueno, bi erronka handi dauz nire, bueno, nire pentsamenduan, hor bideojokoen industriaren barruan. Bat, ekoizle modun, generoarekin izan behar dugun konpromesua asko gartu behar da, hobetu behar da. Emakumarekiko seksualizatua, matxista diren bideojoku pila bat ekoizten dira gaur egun be. Ez soilik emakumeok zenbat parte hartzen dugun edo parte garen industrian. Osea, dauz como bi bezero modun eta ekoizle modun gure gizarte moduan bidea dugu egiteko eta asko landu behar den gai bat da, egia esan. Eta gainera daude pila bat historia enpresan ditan, osea, hain dela bitxi artera zen Activision Blizzarden kasuak, eta hain dela bitxi, bai, irakurri dut, Ubisoften, ere bai, antzeko gauzak gertatu direla, eta langileak lotu, ba, eskatu zuten, boiatzen zuten karta bat, bidali zuten, eta oraindik enpresak ez dira, ez dute SBS-an, eta daukaten arazoa, dagoen arazoa ere bai, hori da ez. Ja langileen artean, daude oso normalizatuta praktika batzuk ezinezkoak direla, oza, crunch hitza, da tristeki errealitate bat, da praktika oso normal bat, eta ezinezko da hori mantentzea. Eta horretaz gain, kultura, bueno, bideojokoari lotuta dagoen kultura, beti oso matxista izan, bueno, matxista da, eta gutxi gora aldatuz da. Baina, ere bai, praktika horiek lan ingurutara pasatzen dira, eta horrelako historiak agertzen dira, eta horiek hitz egin izan direnak, oza, atera direnak dira. Realitatea, ziur nago, beste bat dela. Eta baita ere, nire kasua, nire inguruan, nire lagunak ez dute asko jokatzen, baina nik bai. Eta daukaten kultura matxismari inguruan, ba, daukate ikastolan egin zituzten hitzaldiak, kontzientzia ematen girigute, baina bideojokoetan eta pelikuletan ez dute esaten, bale, hemen dago menespreziatuta eta nozeke, ez dute hori pentsatzen, eta nire ustez, dago influencer bat hemen Espainian, feminismo en 8 bits, ez dakit ezagutzen dugu zuen, Instagramen, egiten denela lan, baina ikaragarria horrelako gauzak horrela ateratzeko, eta behar dugu horrelako jendea gauzak aldatzeko. Bueno, aldatzen doiaz. Vale. Mesua hori da, ez da. Positiva hori da. Gero eta gehiago emakume gauz, vai. Eta horrela izan behar da. Baina gero eta emakume gehiago gauz. Bai, hori da. Bai, eta berdintasunaren inguruan ere, lehen Luz Castro aipatu du Galizian sortzaileen 20%a emakumeak direla, Espainia mailan 16%, gero AEBik bere urtekarian adierazten du jokalariak 46%, iaia erdia, eta gainera itzuek jadanik aipatu duzue alde bat sortzaileen eskutan dagola, beste bat kontsumitzaileen eskutan, eta zukera aipatu dituzu komunikatzaileak, ezta? Ze lan egiten duten, ba, hori ere berdintasuna edatzen, eta mezu hori zabaltzen barneratu alizateko. Hiru arlo hoien lan bateratua uste duzue beharrezkoa dela, ala baten bat inposatu behar dela esan ez, ba, sortzaile gehiago izan behar ditugu, edo sortzaileen aldetik sortuko da aldaketa? Nire ustez, hirurak batera joan behar dira, baina azkarren izango, bueno, lehenik, sortzaileen partez izango da lehenik eta lehenik ikusiko dugun aldaketa, ze sortzaileak ja hasiera batetik badukate kontzientzia hori eta ideiak ondo, argi,
Baiek sortutuko dituzten jokoak ba izango dira ez dute, bueno, izango dira ba feministak eta izango dira ba aurrera emateko eta desigualitatea hau ba atzera emateko. Ta nire ustez sortzaileak bulkada garrantzitsuna emango dute, baina sozialkire bai influenzerrak talako gozak behar ditugu jendeak jada hasiera batengatik ideiak argi izateko. Nik uste dut guztion artean egin behar den zerbait dena, dela. Baina batez ere, osea, egin behar da, aldatu behar da azpitik. Eta azpitik da sozietate osoaren pertsepzioa, ez bakarrik bideojoko mailan, globalki. Emakumearen papera, guztion inklusioa, alderdi guzti hauek, ezin dira aldatu bakarrik alderdi batean. Izan behar da, transversala, izan behar da, sozietate osoaren aldaketa bat, eta horrela, bai etorriko dela aldaketa. Ez dakit nola egin, azkenean formula izango bagenu oso erraza izango zen implementatzea. Baina badakitela alderdi horretatik seguro. Eta adibidez nire partetik egiten duena da klasean justo dauden neskak ba ez dira oso jokalari amorratuak ez ezer, baina nik saiatzen naiz haiek duten interesetatik parte hartzea puntu hori eta gomendatzea ba adibidez, hori and the Blind Forest dela joku bat, super artistiko, super polita, ba, pues sartu hau, zeu justo, zuk zara, pertsona bat interesatzen zaion hau, pues sartu hemendik eta horri da sarbidea, eta seguruenik, hortik jarraituko duela hildoa, eta ja, doa aurrera. Ez que oso zaila da, bideojokoetan sartzea, eta, oza, hanka sartzea eta handik ateratzea. Ez que oso zaila da, oso medio erakargarria eta oso behin sartuta zaudenean jokalari moduan oso akogedor ez dakit nola esan, oso gozoa da sentsazioa. Mm-hmm. Alegotea. Batez ere pertsona bateko jokoetan ja multiplayeretan ja. Ja, bai. Eta egoera aldatzeko neurri bat edo batzuk hartu al izan ez gero zein proposatuko zenukete? Bizibilitatea ematea, ez? Azkenean, esan dozun modun, komunitate gamerra, emakumezkoen komunitate gamerra, badao, ez? Euneko 46a emakumeak dira. Bizibilitate gehiago eman behar zaio horri. Zeren nire ustez gizarteak pentsatzen duenean gamer baten, gitzitan pentsatzen dute emakume baten. Ez dao, streamer, hori da bai. Ez dao, streamer handirik, bueno, gero eta gehiago dauz, egia esan. Baina handienak estatu mailan gizonezkoak dira. Orduan bizibilitate gehiago eman behar zaie, zeren emakumeak badauz, garrantzia eman behar zaie, ekoizleak gero eta gehiago egongo dira, zeren interesa badau emakumeen aldetek bideojokoetan, eta nire ustez betidanik egon da interes hori, baina ez zaie hori bizibilitaterik eman, eta garrantzirik eman, eta askatasuna emon gizarteari edo industriari aurkezteko, bai. Orduan, ikusten dut saiela sustatu interes hori. Sautzi saiela parte. Emakumei da izan da beti pues jarraitu estatukoarekin, hau izan da beti horrela eta horrela jarraituko da. Eta ja orain aldatzen doala gauza, gero eta ekoizle gehiago daudela se sustatzen da interes hori. Da saiela ustena parte. Bai, eta hor egun errazagoa da bizibilitate hori ematea, ez? Ba, ez dakit, Instagram, Twitter, osea errazagoa da, orduan, ba igual influencerrak edo ez dakit, youtuberrak, streamerrak egin behar da dana, hor. Bueno, hemen bilduta gaudenok galderaren bat duzue, Maira ekartzeko. Ez? Bueno, ba uste dut hemen itxiko dugula jokoteknikako laugarren jardunaldi hauek, eta nik eskerrak eman behar dizkizuet, oso mai inguru emankorra izan delako, parte hartzarekin pertsonalki oso pozik nago, eta mila esker, ona etortzagatik. Eta, bueno, ba honekin amaitzeko ordua iritsi da, eta 2021ko jokoteknikari agur esango diogu. Eskerrik asko etxetik jarraitu gaitu zuen guztioi, eta ere eskerrik asko bertaratu zareten hoi, thank you. Eta ere eskerrak eman nahi dizkiogu hemen gaur lanean izan diren teknikariei, eskerrik asko.
Azkenean ondo lortu dugu amaitzea, bukararaino iristea, eta ere eskerrak eman behar dizkiogu itzultzaile lanetan ibili direnei, bai hemen gaur gurekin euskara eta ingelera bitartekari egiten, eta baita ere azpitituluak prestatu dizkiguten horiei. Aipatu behar dut komentario positiboak jaso ditugula horregatik ere, gorrei ere laguntza eskaini diegulako azpitituluen bitartez, eta hori da ere kontuan izan behar dugun beste arlo bat, gure edukiak ere zabaltzeko. Guztioi, lan bikaina egin duzue, eskerrik asko, zuei ere. Eta espero dugu 2022 urtean, Jokoteknikako 5. ediziorako, ja 5 urte, orduan bai, publikoari irekitzea eta berriro ere normaltasun batera itzultzea. Gogoratu, ekitaldia berriro YouTube-en ikusi ahal izango duzuela, Azkue Fundazioaren zein Gamerontziaren kanaletan. Eta beno, adi egon gure webgunera, laster Jokoteknikako lehenengo 3 jardunaldietako liburuzka eskuratu ahal izango duzuelako. Eta urrengora arte, eskerrik asko, eta berriro, mila esker.